Arratsalde on dizuela pilotazaleok, Lekeitioko Santi Brouard pilotalekutik, Santi Brouard kiroldegiko pilotalekutik. Gaur hemen izango dira ados pilotaren binakako txapelketa nagusiaren ligaxka faseari dagozkion 28. eta 29. partidak, azken aurreko jardunaldia ligaxkari dagokionean, bihar izango da Beasainen azkena, eta horren aurretik gaur Lekeitioko pilotaleku ederronek hartuko du egun honi dagokion jaialdia. Goizean goizetik hasi dira hemen pilotari loturiko jarduerak, goizean Leartibai eskualdeko ume gazten pilota topaketa izan da, ondoren bazkaria izan dute, atzealdean aritu dira, zenbait ume pilotan jostatzen, eta oraindik ere badiar dute batzuek, eta hemendik gutxira hasiko da gaurko eguneko egitarauak dakarren hitzordurik borobilena. Binakako txapelketa honi dagozkion bi partidak, lehen da bizikoan Maili Barrokalek eta Amaia Arrastiak jokatuko dute, kartelean iragartzen zaigun moduan Ainhoa Ruiz de Infanteren eta Oiana Orbegozoren aurka, eta bigarrenean berriz Eneritz-Arrietak eta Leire Galeanok jokatuko dute, Leire Oskozen eta Naroa Agirreren aurka. Gaurko jaialdia ederra da, eta lehendabiziko partida honetan pilotaleku bizian nola moldatzen diren saketik min handia egin dezaketen bi pilotari sakatzaile hauek, Maili Barrokal eta Ainhoa Ruiz de Infante. Behar bada atzelariengan egongo da gaur gakoa, sake jeusteak hemen asko balio dezakeelako pilotalekua zeinen bizia den ikusi da, eta ikusiko dugu kolako partida gertatzen den. Jera Iturriaga izango dugu aldamenean. Jera, arratsaldeon, Sandi dazu, lehen materiala apartatzen ibili zaretenean, horri ere begiratu diozuela, gaur pilota biziegiak jartzeak ere partida ondatu dezakeelako azkar asko gainera. Bai, arratsaldeon unai, arratsaldeon pilota zale guztiei. Bai, hala da ez, azkenen ikusita etorri ganen brillo zeukenez lurrek, kontu pixkatekin bai ez, pilota aukerak eta denbora desente pasatu du, pixkat tentuki, batez ere bisakatzaile handi daudelako elkarren kontra, eta ikusiko da ez, horratzetik lan handi euki dezake atzelarik, eta behintzat ez da dile ez, bakarrik saketan erabaki. Orain ari dira pilotak partidan erabiliko dituzten pilotak probatzen, eta nik uste tamaina hartuko dietela, jakinda ez direla oso biziak, hori ere kontuan hartu beharko dute. Bai, nik uste gero sakea behin errestatzen duela, eta gero pilota politek diela ez, hor aurren eozer gauze itekore, eta pilotak nik uste nahiko noblek diela, baina ikusi beharko da saketan ze indar dabilkien, ze bi pilotari oso indartxu die saketan, eta ea nola moldatzen dien batez atzelarik errestoan. Eta pilotalekua ere luzea da, eta hemen eusteak garrantzia izan dezake, atzean behar bada ezkerparetan barrena pilota doanean kargandia dezakelako haintzola bizidun pilotaleku hauetan. Ba, ikusi beharko da nola jartzen dien ez, pilotara oso azkarra ateratzen da, eta gero horre boterire pixka tamaina hartu beharko dioa ez, ikusten da beroketa hontan ez, sakatzen dunak aurpegiza honak alde hori eta takadatxo hori eukitzeko aukera eukiko dula, eta kontrara bestek ere ez, bisakatzaile ondielako, eta ikusiko nola di joan partidue. Eta atzelariak ere oso segurua, batetik atzo jokatuta torren Amaia Arrastia eta txapelketa guztian zehar partida batean ez beste guztietan oso maila sendoa eta ona erakutsi zuena, eta bestetik lehengo astetik jokatu gabea den Oiana Orbegozo, baina atzean ere eusten badakiena, beraz bi atzelari on elkarren aurka, behar bada sendotasun handiagoa Amaiak emango du, baina Oiana ere badakigu eusten duen horietakoa dela. Bai, hala da ez, benetan aipagarri iruditzen zaitu guain arte Amaiak induen txapelketa ez, beste batzutan aipatu izan du, baina oso seguru da bilen horratzetik, normalen oso utxegite gutxikin, eta gaina ezker oso polite dauke, eta ezker horrekin
aldea da, ez? Oso ongi ateratzen do pilota, pilota zaiei hartzen zaionen, eta bueno, gaurkoan ikusiko du, zer nolako joku erakusten dio. Eta gaur esan dugu, Artibai mailako pilota topaketa izan dela goizean, eta horrek pilota zale gazteak erakarriko ditu pilota lekura, berez gero eta zale gehiago ari gara kantxetan ikusten, bereziki gazte jendea, ari da mugitzen pilota lekuetara, eta gaur gazteen eguna izanik eta gazteak protagonista izan direnez goizetik, horrek ere ekarriko du. Afizio berria, afizio gaztea, pilotalekuaren barne aldera. Goizetik hemen izan duga, oso topaketa polite prestatu du bertako pilota eskolak, eta pozgarri ez, pilota eskola baten hainbeste aurre ikusten dienen, bai neska, bai mutil, olako gogakin pilotan jokatzen, aukera izan du ezautzeko eta beraiekin jokatzeko, goiz polite pasatu du, eta guain horrei amaiera bikain emateko pilota partidu ikusteko aukera. Eta hemengoak ez ezik, hemen ingurukoak ere izango ziren, gaur eskualde mailakoa izan baita topaketa, herri txikiagoak dira Artibaiko gainontzekoak, Ondarroa izango da behar bada handiena Lekeiti horrekin batera, baina hemen ume mordo bat badabil, hau ez da eskuzko pilotalekua, erramintazkoa baizik, eta horri ere gaur tamaina hartu beharko zaio, 14 kuadro ditu, lehendabiziko 9 barruan mugatu duzu jokorako eremua, baina pilotaleku handi batean ibiltzeak ere hori badu, horretara ohitu beharra ere badakar horrek. Erramintako pilotalekue da ez, bere ezaugarrikin, eta ikusiko du ez, nola moldatzen dien pilotalekura, eta partidu hona eskaintzen duten denak ere. Aster da jaialdia, baina egin ohi dugun bezala hasi aurretik sailkapenari begiratuko diogu azkar-azkar. Atzokoa irabaztetik datoz esan bezala lider diren Maili Barrokal eta Amaia Arrastia, 59 puntuko aberaxa dute sailkapenean lehen postuan kokatuta daudenek, bigarren dira atzo ligaxka bukatu zuten Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu, 10 partida jokatu eta 6 irabazte dituzte, 10 partida jokatu eta 6 irabazte dituzte, eta gaur postu hori behar bada kolokan egon liteke, 9. dute. Ainoa Ruiz Naizantek eta Oian Orbegozok eta 6 dituztenez gaur dute 7. lortzeko aukera. 14 puntuko aberaxa orain arte, 8tik 3 dituzte orain arte, bigarren partidan ariko diren Leire Oskozek eta Naroa Agirre, gaur 9. eta beraz 4. lortzeko aukera ere bai, eta seguru dira finalerdietan, gauza harrigarriak gertatu beharko litzateke gaur biharretan haiek finalerdietarako txartela galdezaten, gaur eta bihar 22 eta 2an baino emaitza kaskarragoan geratzea, ez da ezinezkoa, baina bai oso zaila beraz alde horretatik. Gaur hasieran behar bada urduriago kantxaratuko dira, baina behin 3 tanto eginda lasaiago jokatzen ere ikusiko genituzkela, ikusi ahal izango ditugula iruditzen zait. 5. postuan dira Natale Aranburu eta Maite Mujika, haiek joan den astean, joan den igandean amaitututen ligaxka, eta 3 partida besterik ez dituzte irabazi, -42 puntuko aberaxa dute, eta aukeratxo txiki hori geratzen zaie aurrerako, baina egoera oso zaila da, besteen emaitzen arabera geratu beharko baitute txartel hori lortzekotan, baina esan bezala ez da oso egoera erraza hala ustea, gerta liteke, baina zailtasuna ere badu egoera zein dena azaldu baitizuegu duela gutxi. Eta 6. postuan Eneritz Arrieta eta Leire Galeano dira, 2 amaituko dute eurek ligaxka, baina 3 puntu izan da ere lukete aurrerako aukerarik izango, -60ko aberaxa dute, eta oso emaitza ona lortuta ere lukete aurrerako aukerarik izango, naiz eta gaur eta bihar euren helburua mailarik onena ematea izango den, eta zer nola dagoen bigarren partida horretara begira Leire Galeanoren eskua jera, astelenean Maulera Zuberoara joan zen masajista batenera, eta aholkatu zion asteburu honetan ez jokatzeko, baina azken 2 partida dituzten ez jokatzea erabaki du, bihar Otsegin omen dio masajistari, baina ea bada lasai jokatzen uzten dion, eskua bimeratuta izatea ez delako lan erraza pilotariarentzat. Txapelketa honetan eskuko arazoak indabile, eta horrek beti eragiten du, ez? Egia da horrek konfiantzan maien eragiten dula, deseroso ibiltzen za, takoak inde
asko asmatu beharren eotentza, eta gero urduritasun hori ez, nola moldatuko tezan, pilotan jokatzen ari zanen, eta gaur ikusiko da ez, masokista lanak ongi inda dator, eta igual sentsazioak ere hobek badia, horrek ere konfiantza gehiago ematen dio. Deitu berri ditu Jon Uria epaileak gaurko lehen partidako laukoteko lau pilotariak. Une batetik bestera hasiko da, eta nik uste kanpo aldetik talde eder bat izango dutela lagun gaurko jaialdiko pilotari guztiek. Pilota bat zabalera joan, orduko hor abiatu baita mutiko eta neskatiko gazte talde saldoa pilota kantxara itzuli asmotan. Eta hori da pozgarriena, gaur topaketa izateak ilusio ere piztuko die, euren erreferenteetako batzuk kantxan ikustea beti delako pozgarria pilotari gaztearentzat, eta nik uste irrikan egongo direla gaurko jaialdia ikusteko ere. Alaxe da ez, goizean zer ere hor, autografoak eskatu zibili die, gustora pilotarin tarten, eta guaine aukera politia ez, pilotaz gozatzeko, eta zergatik ez da aukera askotan izaten emakumen pilotaz gozatzeko, eta gaurkoan lekeition guretzat ados pilota elkartentzat lehen aldi da onera gerturatzen gala, eta pozik ez, gaur hemen eotez. Lekeition bigarren aldia du ados pilotak, plazan kanpo aldean bote luzean ibili zineten duela urte terdi bi urte, baina pilotaleku honetan hariko zareten lehen aldia da gaurkoa. Eta ea bada nola moldatzen diren, abiatu dira lau pilotariak, Magi Barrokal eta Amaia Arrastia batetik, eta Ainoa Ruiz de Infante eta Oiana Orbegozo bestetik. Erdian Gipuzkoako Pilota Federazioko Jon Uria epailea dutela kantxaren ardira, gaur Gipuzkoarra izan arren bera deitu duten, onbait Bizkaian inorrez dagoela eta epaile lanetan etortzera, eta ona gustura etorri da, goizean Donostian pala jaialdi batean izan eta gero Jon Uria epailea, txapak kolore gorria erakutsi du antza denez, eta batetik bestera hasiko da gaurko partida. Oiana Orbegozo joan da atxeden zatera botilari azkenengo tragoska egitera, eta zurdinak aterako dute lehen da bizi. Ainoa prest ikusten baituko hemen zabalean sakea ateratzera abiatu da, eragin dio punta pilotari, eta jarri du martxan gaurko jaialdia, eta airez erantzun dio sakeari Magi Barrokalek behar bada horretan ere lagundu nahiko dio Amaiari, atzean Ainoaren sake biziek pisu handia hartzen dute, eta entrenamenduetan ez dakit aste honetan zehar latasan landuko zuen sakei airez erantzuteko molde hori. Biliga ez, pixkoategi da, askotan atzelari menpe uzten duzula sake hori, eta aurrelarik ere saiatu behar gala ez, pilota txar hori aldelak entzen, eta gero, Maien aldetik horrek konfiantza hundi erakusten du ez, lehenengo sakeri sotamanoz erantzutea, konfiantza hundikin daun seinale. Aurreko astean partida osteko elkarrizketa batean aritu ziren, Natale Arenburu eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika horretaz izketan, eta behar bada aurretik sartu nahi izango zuela aipatu zigun Natalek atzelariari lanak entzearren, eta hori teknifikazio lana da, etxetik hasi behar da egiten, eta entrenamenduetan izango duzu aurrelariok horretarako aukera ere. Egia da, hortan saiatu beharra da hola ez, lanketa berezie da, eta pixkanaka aurrelarik hortan trebatuta, atzelariri pixka laundu diezaioke unez. Lehen da biziko tantoa ez da bereziki luzea izan, piloteatua bai, eta horretan behar bada lagungarri gertatuko zitzaien, pilotalekuaren ez haugarrietara ohitzen hasteko. Txapa hor txantzun dugu Magi Barrokalek jota, eta beraz bigarren sakera etorri da. Ainoa Ruiz de Infante sake bueltan aukera, txokoan utzi du. Abiatu da Maia, baina ezin iritsi, eta hor geldi geratu da. Zirkinik egin gabe Ainoa Ruiz de Infante, baina bidea izan du. Naiz eta trabatxo pixka bat izan hor paretik, baina azkenean txokoan utzidako pilota horretan edartza bukatu du tantoa bizkaitarrak. Nik uste, beran gaizuna baino gehiago atera dela ez, eta horrek mesede indiola ezker pareta hori pixkat ikutu izana, Amaia ongi etxi delako pilota hori
eramatea, baino egia da hor gero zabaldu den hortan eraman gabe gelditu dela. Lehen esan dugu hau ez dela eskuzko pilotalekua, kuadrotik kuadrora ere ez dago eskuzkoetarako pilotalekuetan dagoen tartea, handiagoa baino eta horretarako ere hanka biziak behar dira, iristear izan da Amaia ezin izan du, baina hori ere kontuan hartu beharko dute, bidea luzeago izango dela kuadrotik kuadrora. Bai, alare galdezka ibiliga, pilotalekun eta naiz eta erramientakoa izan, ohiko neurritan jarrita omen dago, eta, alde hortatik, zuen alde handikan zemango. Beraz, pilotalekuetarako, eskuzkoetarako neurrian jarrita dago hemen gizonezkoen zirkuitu profesionala urtero zenbait alditan etortzen da, zesta punta txapelketak ere badira urtean zehar, eta beraz, bateko zein besteko hemen bada mugimendua, eta horren ondorioz behar bada doituko zuten eskuzko neurrietarako ere pilotaleku hause bera, aurrean bizi darabilte pilota aurrelaritzen jatzelariek, eta azkenean hor defentsarako zirudien pilota bat, erasoko bihurtu du Oianak, horrez paretara bildu du Amaiak, eta gero nola edo alandik atera du, eta espero gabe akaso ezkertzea ederra atera zaio, zabalera etorri da oso zabalera gainera, eta azkenean Amaiak biltzerik ez du izan, eta beste tanto bat, lau eta huts dagoeneko Aino eta Oiana aurretik, eta ari dira pixkanaka markagailuan zulotxoa zabaltzen. Bai, sakea hartuta horrekin aldea ikenez, saketik zuzenen ez bada bigarren pilotaka da oso aurren gelditzen zaiolako, eta erasoko pilotalekue izan da, sakea dunak bentaja handia daukelako. Kantxaren erdira bizi sartu da Airez Ainoa, eta nik uste gaur saiatuko dela, sake bueltan aukerak datozkionean sartzen, bestela ere hori egiten trebea dela badakigu, baina gaurko pilotalekua biziagoa denez beste batzuen aldean, horretarako aukera gehiago sortuko dio. Ezaugarriek berek sortuko diote aukera handiagoa. Erasorako izan dadin, sake bueltan Ainoari. Eta Mairi ere bai, Mairi sakatzen orain arte ez dugu ikusi, sakerik ez baitute hartu orain arte, baina saiatuko dute. Saiatu beharko dira lan horretan, eta orain dejada urrundik egiten hasi da Mairi. Hankageldian, baina txapazpira joan zaio, alakoak egiteko beti izaten dira zailagoak hankageldian, eta horre behar bezala oinak zolan tinkatu gabe edo sartu ote den iruditu zait. Bai, desero xamar igual hasira hontan Maili ez, pixkat pilotalekura ezin jarriz, edo pixkat presaka ikustet Maili, eta, besteke Ainoa eta Oiana txukunego ez, beraiena onginez, xake aprobetxatuz eta momentuz ongi jokatuz. Abenduan hemen izan zen, formoleko edo guangoleko Euskadiko txapelketa, eta hor aritu zen Ainoa Ruiz Infante behar bada alde horretatik ere ezagutzari dagokionez badu. Abenduko oroitzapena eta beti pilotalekua ezaguna denean hobeto jartzen da. Kantxara norbera. Bai, baina hori ez, eunek izaten diela ez, egia da gorrik gutxi faiatzen duen bikotea da, atzo gu hori esan ez ibili ginen ez, gutxitan olako emanakin eta ez zitzuela pilota bat berare nahitare galtzen ez, eta behartuagatik eta gaur ez, hasiera honetan gutxio behartuta, bakoitzek igual bina pilota galduta badauzke ez, orduan egun berri bada, azkenen hemen pilota leku berrie, pilota berrik, eta azkenen partidu joan barra dau, eta ber pixkanaka bikote gorria sartzen joaten denez. Atzo bakarra galdu zuten orotara, eta gaur galtzaileago hasi dira, behar bada Maili deseroso pilotalekura jarri ezin da edo, eta akaso atzokoaren nekea ere izango dute, zen oso partida gogorra izan, baina intentsitateak ere horretan ez du askorik laguntzen, txapelketa da, eta txapelketak beti dakar, tentsio handiagoa, eta gaur askatu arte nik uste ez direla agian partidara sartuko, baina aztu behar dute eta lehenbailen gaurkoan pentsatzen jarri. Bai, eta guandik sakek asko aldatu dezake ez, guain momentu zainoi da sakatzen, bigarren sake bueltan oso aurren gelditzen zaio, eta sensazioak defentsalanen aritze horrek beti zailtzen ditu, ikusiko ez, Mailik sake hartzen duen ze gertatzen den. Eta orain sake bueltan ezkerpareta ukituta indar nahiko galdu du pilotak, eta hori ere behar bada izan daiteke ezaugarri garrantzitsua, ez da erabat pilotaren joera naturala
eteten, baina indarra galtze horrek ere zer esan nahi izango du behar bada. Orain Zabalera atera da eta askoz joera naturalagoa izan du, eta gero bien tartera Amaiak ez Oianak jo duenean, azkenean bientzat ezinezko gertatu da, Zabalean zen Maili eta azkenean txokora etortzeko hastia eman dio, eta gero txosta joarazteak berak Zabalera ekarri du pilota, eta Amaia etorri bada ere jasotzerik ez du izan 7 eta huts, eta badoa zapurka-purka aurrera markagailuan Ruiz Infante eta Orbegoz Oiera. Bai, hala da ez, pixkat atzokoan antza hartzen nahi da ez, guri ere hori gertatzen ziunez, naiz eta bueno, batzutan tanto pilota kada gehiokoak izan, alde berera erortzen ziela, eta hasiera honetan alaxea da gertatzen ez. Eta orain gainera etorri zaio sakea Amaiari, sake bueltan gaizto moztu du pilota Ainoak eta tantoa lortu du. Eta alako beste bat, Ainoak egindako 3. neure kontuen arabera. Eta badoaz aurrera beste jokaldi tekniko zail bat, baina ederki biribildua. Bai, azkenen oso aurren gelditzen zaio bigarren pilota hori ez, eta bigarren pilota hor geldituta Ainoak errematen asmatzen bado, pilota leku kontun hartuta azkarra dela, defenditzeko oso pilota leku zaie da ez. Beste sake luze bat, aurrekoa gainera etorri zaio Amaiari eta orain ere airez sartu da Maili. Partidako lehen sakean bezala lana kentze aldera atzelari lagunari, baina ez din izan di hor airez sakeari erantzun 9 eta txalakoetan burulana ere izaten da batzuetan, eta bada sartzen diren partidan eta beren maila ematen hasten diren, orain artera bat defentsari ibili baitira lehen da biziko pilotak adatik. Bai, eta gero burulan horrek zama hundiek hartza izo ez, azkenen ez da bakarrik partidun sartu nahi duzula, utxen zaudenen edo tanto gutxituzunen, horrek oainik antxetatek eixio sortzi izo ez, tanto inai hortan, eta bueno, buelta emateko ez da egoera errexea izaten. Sakeari erantzun dio Amaiak, gero Zabalean jarri du Oianak, Mailik jaso, berriz ere Zabalera, bertan da Maili. Bien tartera ezker paretzara urreratu nahian pilota. Ezkerrean barrena Orbegozok bere, arrastiak jaso eta Orbegozok hiru tarte ingurura, lautik luze. Amaiak zertxo bait luzeago, bostean oinak dituela jo du Oianak, berriz ere ezkerrean sartu nahian, Amaiak ekarri, ezkerren sartuko da azkenerako azkenunean aldatuta Ainoa. Mailik bildu eta gero urrundik hasi da jokaldia egiten, eta ez izan du, eta hor damutu da hartutako erabakiaz, 1 eta 9, eta orain berriz ere partidan sartzerik duten beste pilota baten bila doaz gorriak, eta orain aldatzen has daiteke partida, Mailik sakean asmatuzkero. Bai, dudik gabe ez, iruditzen zaite hoxe, Mailik sake oso ona daukela eta saketik asmatzen badu behintzat, gero bigarren pilotak bere geldituko zaiola ez, aukerakoa, eta guainik partidun sartzeko aukera euki dezakeala. Ainoari 3 geratu zaizkio lehen 9 tantootan, eta orain Mailiri alakoren bat ere tordakioke. Oianak eramaten baldin badu behintzat, eta hau esango nuke aurrekoa baino biziagoa dela, gainera etorri zaio botea egin bezain pronto pilota Oianari. Bote arroago ere egiten du zolan barrena, eta behar bada pilota bizitxeago bat kantxaratu nahi izango zuten, kontuan hartuta gaur pilota leku bizi batean gaudela, eta pilotak horretara egokitu dituzuela noski. Bai, nik uste jokatzeko modukoak dila denak ere, hau igual pixkoa gehixo ateratzen den pilota, baina bueno, lau pilotarintzat egoki ez, indarreko pilotari baitie. Eta kanpotik hotxak entzuten badituzu hemen kiroldegian bertan badira eskubaloi kantxak eta estelako kiroletarako guneak, beraz pilotalekuaren kanpotiko hotxak izango dira horiek guztiak, orain berriz ere hasi da Maili jokaldia egiten ona zen aukera, eta gainean izan balitz oso zaila geratuko zitzaioken errestorako Ainoa Ruiz Infanteri, baina txapara joan zaio bete-betean, 10 bat, eta berriz ere urdinen aurreko pilota kantxara, aurrez 10 tanto jokatu dituzten horrekin jokatuko dute ondoko hau guxienez, eta hor Maili hasi da pilota mozten, baina ezin izan du jokaldirik egin,
gaineko jokaldirik egin bezala, txapara joan baitzaio. Ba, esaten duna, egunek izaten die, ez? Azkenen egunero pilotari ez da berdin sentitzen, eta, bueno, atzo koa da adibide garbina, ez? Dena ateratzen zitzaioan, eta gaur berriz ezinen dabiltze, ez? Eta, bueno, beraien mailatik bera, urdinek beraiena oso ongiten, oso txukun, baina gorrik ezinen, ez? Ezin sartuz, nik uste pilotalekura ezin jarriz, eta urdinek gainera ez daude oparitzeko, ez? Beraiek beraiena ongiten bali badu oso arerio gorrak die, kosta egiten da beraiei tantoa sartzea, Oiana batzen oso seguro ikusten dut, eta Ainoare aurren barkatzeko ez dago, ez? Txapelketaren oraingo egoera zein den ikusita behar bada ez dute bat egingo finalerdietan, baina finalerdietarako gabe finalerako izan daiteke. Erreferentzia baliagarria ligaxkako hau baino askoz gogorragoa izan zen, eta finalean ere egoteko hautagaitza sendoa dutean egongo dira datorren asteko finalerdietan, baina bada ez bada sentsazio onak biltzea izaten da honena, laster etorriko baitzaile buelta edo laster etor baitakieke buelta. Eta konfiantzarako, ez, gaur hemen batez ere lider dijoazten nahi olako aldekin da irabazten balin badioa, eta sensaziokin horrek finalerritako konfiantza hundi emango dio bikoterik. Zabalera joan dadin agindu dio eskuineko eskuarekin keinua eginda Maik Amaiari, jaso egindu Ainoaren bipareta eta gero orain bera ari da. Zabalean barrena lehen da bizita, gero erdialdean eta txoko aldera pilota bilduta min egiten, baina horren ordainetan ere hasi da pilota bien tartera bildu nahian Mai lan handia eginez, eta orain Zabaletik izango du horretarako beste aukera bat. Gaizto jarri azkenean botea Ainoak espero zuena, baino atzerago egin dio pilotak, kuadro laurden izan da, baina apurtxoa bada ere nahikoa izaten da pilotaria pilotarako prest ez egoteko, eta azkenean txosta ere jo du eta Oianari ere ez dinezko gertatu zaio eramatea. 2-11 defentsa lan sendoa erakutsi dute lehen da bizi, Ainoaren menturan ibili behar izan baitute tantoaren zatirik luzeenean, baina gero hartu dute erasorako aukera, eta lehen da bizikoan izan ezpada ere, bigarrenean baliatu du horretarako etorri zaion abagunea Mai Barrokalek. Horrek ikusten da gaina txosta bilatzen bada oso ez dela oso ateratzen pilota hori, ez, eta hor zaile da defenditzeko. Eta orain berriz ere pilota ireki du indar handiz, egin ohi duen bezala, eta beste tanto bat lortu du, 3-11. Asmatzen ari da eta aurrean bizi darabil pilota hori bezala, eta gaur bi aurrelari ditugun ikusita eta pilota lekuak berak ematen dituen aukerez jakitun izan da, partida azkar joan daiteke, oso azkar ere. Ikusten da, ez, defenditzeko ezinen dabiltzela, ez, erasoan da honak mina hundi egiten dula, saketik hasita, eta, takadaka dijoa, momentuz, oentxe 3 tantoko takadatxo egitea lortu do bikote gorrik, eta, saketin mantentzen bada pixka Mai, partidun sartzeko aukeratxoare eukiko du, ez. Piloteo laburren ostean lortu dituzte aurreko 2 tantoak, 3. hau, orotara euren laugarrena izan dena saketik, eta sakeari ere gaur etekin aterako dio, hala 3 eginda baditu partidaren sasoiotarako Ainoak, eta orain halako beste bat jarri dio Oianari Maik, eraman, makurtuta eta oso jarrera behartuan, gero Maik moztu, Ainoak jaso, eta Maik atzera jotzea erabaki du. Pilota zertxo bait geratu da, baina gertu zegoen Oiana Amaiak ekarri, eta Oianak luze-luze agindu berriz ere 3-4 terdi ingurura Amaiak ekarri, eta baztertu Ainoak altxa, eta Amaiak atzera luze-luze. Aburrago horbe gozo, Maik jokaldia txokoan barrena, ezkerrez jaso Ainoak, berriz ere luze-luze txaren erdialdera gainera bidali nahian Maik Oianari, eta lortu du bere helburua, hor prest zegoen, baina ikuste hor eramatera baino zerbait gehiago egitera ere joana zela, Oiana hor ematera joango zen seguruenik arrotzera, eta azkenean ezin izan du beharra dina indarrekin pilota hori frontixera bideratu, frontixera nora bideratu. Gaina etortzen telako, ez, pisu asko ikusten da hor hartzen dula atzealde hortan pilotak, eta
zaitasunekin atzelarik ez, azpitik jotzen denen pilota hori. Lehen saketik bana etorri zaie bi atzelariei, baina saketik ez ezik jokoan zehar indartxu, pilota indartxu maneiatzen bada, indartxu biltzen bada, pisu harra dezaket aurrelariak nik uste horretazia da jakitun izango direla, beti jo behar dutena baino atzera xeagotik ari baitira lanean, eta orain ere horretaz referentzia jartzen hariko da Eneritz Arrieta Zabaldean jarri da geure baiaren ondoan, pilotalekua nolako den ikusten hasiko baita. Eta orain berriz ere, Zabalean jokaldirik egin gabe geratu da Ainhoa, atzean pilotak pisu handi hartu du beste den eta atzean pilota jarrita lortu dute tantoa urdinek. Bai, nik uste gozakaitz ikusten dut gaur bikote gorri ez. Eskun ezin pilota behar bezala sartu eta horrekin konfiantza gutxi xamarrekin ez. Sentsazio txarrak nik uste diturela hor barrun eta horrei buelta eman ezinik takadatxo egitea lortu du maiek sake hartu dune, baina gero nahiko bigunez horre aukera duenen utxegiten batzuk tartekatuz eta hola takada luze egitea zaie da ez. Eta partida azkar doala sumaturik, lehen umeak zebiltzan tokia orain bigarren partidako protagonista gartu dute. Azkarari baita partida joaten, hasi duela 19 minutu eskas hasi da eta badira tanto asko jokatuta, bikoteetako batek lanerdiak ere osatu ditu eta hemendik aurrera hausteko ere badu aukera partida honek, gorriak gozakaitzago dabiltzalako urdinen aldean. Magik bien tartera bildu, ezkerrez hor azpitik sartu da Oiana eta ez den izan du jaso, eta Oiana bera ere azken boladonetan lehen pilota bat galdu du gainera etorri zaionean eta orain ere azpitik jokatzen hasi denean halako beste bat utzi du eraman gabe, berari da baita konfiantza galtzen ere. Bai, ez abiltzen ikuste eroso ez, naiz eta aurretik joan Oianare guain etzaioain erosore ikusten, baten batek alde indio, Ainhoa pixka jokoz kanpo momentu batzutan, eta nik uste lau piloterik erritmoa ezin hartu zabiltzela. Ez da pilotaleku erraza jokatzeko, horrek erakusten du, eta jarri arte ez zabiltza lasai pilotaleku honetan jokatu behar duzu. Bai, pixkatan zartzen dio aurrekoan getarik gertatu zena ez, azkenen konturatzen zaneako partidu aurre joaten da, kostaiten delako jartzea eta, sentsazioak ezin bilatu zibiltzen zalako eta gaurren ikustola da biltzela. Getariakoa baino noblexeagoa dirudi honek, baina ere azkarra da eta hemen konturatzerako berandu ohitzen baldin bada norbera partidaren erdia joan dakizuke airean Mairi eta Amaiari pasaztaien bezala eta orain kantxaren erditik zabalera dejada ederra egin du Maiek berak eta tantoa alaxe lortu dute era bikainean. Bai, bikaina izan da ez, teknikoki oso zaie hor gainea kantxa erdin jarrita zion eta Zabalen indun dejada hori oso ona Maien eskutik. 7 eta 12 eta berriz ere euren lehengo pilota kantxaratzea erabaki dute, sake bueltan aukerakoa izango du, txokoan barrena luze ibili du pilota eta nik uste Ainhoak ere beste halako bat egin nahiko zuela, pilota bizi ibili eta aldela txokotik bertatik aurkariei erasan nahiko ziela. Eta ez izan du, orain itzalitago dabil Ainhoa jokotik, jokoz kanpo eta sartzen ari denean ere ez dabil eroso. Ez, azkenen hori ez, kutsatu izan balio bezala ez, aurrena bagorrik hasi dieneko gozakaitz eta utxegite batzu pilatuz eta guain urdine pixkat bide beretik ez. Eta berriz ere sake gaiztoa, orain Ainhoa sartu da Oianari laguntza ematearren eta Mairi hirugarren pilotan ere aukerakoa geratu zaio. Dejadarekin ez du asmatu, gero gainera moztu dio, kantxaren erdian utzi du Ainhoak eta gero hor biak pilotaren bila zioa zenean tupust egin dute, baina ez da aparteko ezer gertatu. Maik txokoko dejada horrekin bere burua saldu du lehen da bizi eta gero azkenean Ainhoari zirrikituak zabal ikusten baldin zaizkio, aprobetxatzen badakiela, nik uste denok dakigula. Ba, egoin ikustu harko da berriz sakekin ez, leheno sakea zeukenen jaunda jabe izan diez, hor alde handia atera dio markagailun.
okerrez banago 11 eta bikoare iriki duen markagailun, eta guain ikusiko gu ez, saketik berriz emine iten du nahi noa. 9 eta 1 hasi dira eta gero batetik 3 joan dira. Batetik 5 joan dira gorriak. Ondoko emaitza 12 eta 7 izan da, eta orain 13 eta 8 ditugu kontuak, zertxo bait parekatu dira. Baina hemen aldagaia pilotariaren sentsazio izango da, hemen inorrez dago jokatua aurretiaz, ados pilotarekin ez behintzat, eta pilotalekua ez ezaguna izateak hori ere badu ohitu beharra, eta halakoetan partida kaskar joan daitezke alde batera zein bestera. Ainoak txokoan deja da, urrutitik abiatu da Amaia, baina ez dio iristeko denborarik eman. 14 eta 8 eta beste jokaldi eder bat, saketik ondo ekin dio tantoari Otxandi errak, eta gero txokoan bertan lortu du bere helburua, tanto guztian zehar aurkariei min egiten ibili eta gero. Bai, abiadurakin indako jokaldie eta horre Amaia bertan zen, baina gero ezker pareta pixka jodo eta iristeko oso zaila zen pilota. 14 eta 8, eguneko lehen tantoa ere bide beretik lortu du bejadarekin, eta Amaia urruti zuela ikusi duenean jota Ainoak orain ere bai, eta halakoetan gerrikolpe bat falta izaten da, pilotatik gertu egon baitaiteke pilotaria, baina horietan deskoordinazio ere ezkerparetak berak ekar dezake. Bertan egonda ere ez baita oso erraza pilota jotzea, eta orain beste sake gaizto bat. Gainera joango zitzaion bot egiten utzi baliete aurkariei, baina azkenean Maili sartu da eta bolea zezin izan du pilota horrek zeraman indarra eten. Ez, saiatzen nahi da gaur ez, airez Ainoan sake horrei erantzuten, baina ez da sake erreixare erantzuteko ez, asko arrotzen du Ainoak sake hori, eta aurrelarintzat sartzeko nahiko bortxatutare sartzeko bidea ematen du. 15 eta 8 eta orain aurrekoak ez bezalako sakea izan da, gainera etorri zaio Amaiari, baina luze eta txokoan barren nabarik zabalera atera du indarrandian eta gainerako asmoarekin Ainoak, eta hortik ere aurkariak nahasteko bidea ere egin dezake. Oraingoan zabalera eta gainera oinak jarri gabe zituen zolan zabalera abiatzen ari zela jo baitu sotamenos aldez edo moldez Amaiak, eta halakoetan gainera zolan hankak ondo finkatuta ezpadituzu, jotzea beti da zailagoa, eta horri Ainoak darabilen indarra eta abiadura erantzten baldin bazaizkie, are zailagoak izaten dira kontuak. 16 eta 8 badoaz bidean aurrera pixkanaka, eta bigarren aldiz eten dute Barrokaldarrek partida. Garai honean berriz ere, hasieran ere alde handi hartu diete konturatzerako 9 eta utzi izan baitira markagailuan aurretik Ainoa eta Oiana, gero parekatzea lortu dute partida, baina berriz ere badoazkie pixkanaka. Bai, guain berriz handuna ez, leheno gertatu bezala partidu hasieran sakekin nagusi da ez, sake zuzenen inez dizkionen ere bigarren pilotak adama aurren gelditzen zaiolako, eta bixi mine egiten nahi delako, eta guain berriz hor 8 eta 13 gerturatzea lortu due, baina gero hortik aurrea berriz nagusi. Hala da, 8 eta 12 izan dira, lautantora urreratu zaizkie, baina 12tik 16irako tanto guztiak, lautantoak segidan kateatu dituzte urdinek euren markagailurako, eta orain honek ere hasierako desenosotasun hori uxatzen lagunduko dio Ainoari, jokoan gehiago ari da sartzen, hobeto ere badi ardu, nahiz eta gero hori erasotik defentsara pasa behar dutenean igarriko dugun zehatzago eta askoz hobeto, baina partidan zehar orain sartuago dagoela esango nuke, eta lauretan sartuen behar bada bera ari dela. Bai, ongi jarrita, eta gero erasoan aukera daukenen mine egiten. Mailirentzat aukera orain, pilota moztu zabalera abiatzen hasia zen Ainoa, baina azkenerako Oianak jaso du, ezkerret sartu da luze pilota jarri nahian Amaiak, hemen ezkerparetak pilotari daraman abiadura puska bat kentzen dio, lehen ere Amaiari alako xea pasa zaio, eta orainara txos zaio, eta berriz ere txokoko
lekutik erdi aldera azkar etorri da, Oiana prestegoen, behar bada pausoren bat atzera geratuko zen pilota gainera azkar etortzen baita pilota leku honetan, baina erdiratzen hasi denean ibiltzeko eta hartara abiatzeko tarterik gabe geratu da, eta azkenean honek gordea du alde batera edo bestera joateko aukera, lehen txost batzuk bilatu ditu eta ederki aurkitu Ainoak, eta orain bilatzera joan gabe bidean jarri zaio oztopo hori Oianari. Bai, preste honez, horre txostaio dion arte eta txostaio dionen osota atea da, ez? Ikusten da, ikutzen badu eta lortzen badue ezker pareta hori jotzea asko ateratzen dela, eta, bueno, zaitasunekin dabiltzela, ez? Ezkerrean hiltzatutako beste sake bat, orotara lortu bigarrena Maili Barrokalek, eta 10 eta 16, berriz ere boladatxo bat beharko lukete partidan sartzeko, eta behar bada Mailiri ere konfiantza eman diezaioke horrek. Bai, hori sake hartzen da biltzenen, ez, mineiken haidie, baina gorrik egi dagoengoan batakada luzeixoa behar duela, ez? Hau ere gaizto doa, ere ezkerra sartu eta eramateko aukera izan du Oianak, txosta jo du eta berriz ere orain Zabalera bidali du Oianak Ainoa, baina txokoan zehar ederki miaditzake aurkariak eta dejaba ederra beste behin ere Mailirena. 11 eta 16 dejadaz lortu duen bigarrena izan da azken hause, eta berriz ere arrisku galanta duela erakutsi du jokoan denean jokaldiak amaitzen hasteko aukerak etortzen baldin bazaizkio. Bai, osongi moztutako pilota, Ainoak defentsa lanen eramanduna eta gero horrauko zuloko pilotan dejada polite. 11 eta 16, lehengo boladatxoa lautantokoa izan da, orain bigarrena lortu dute eta hemendik aurrera luzexiagoa behar dutela edo beharko luketela aipatu duztutera. Beste bi egingo balituzte 3 jarriko lirateke eta akaso gainera etortzeak aurkariak urduritzeko ere balio dezake. Eta pilotaleku deseroso honetan, jokatzeko deserosoa den pilotaleku honetan, zalantzak sortzeak ere partidatik atera dezake pilotaria. Bai, batez sakeak entzen badioa, ez? Azken zuk duzunen sakea seinale arpegiz jokatu dezakezula eta hori garrantzitsua da. Mailirentzat aukera orain, tanto guztian zehar raiek ibili dira aginte makila hartuta, orain atzean zehar pilota zaila jarri du hori jasotzekoa izan zitekeen, baina ezin izan dio eutxi pilota horri Oiana Orbegozok, 12 eta 16 eta orain behar bada lanik handienarekin dabilen atzeko kuadroetan Oiana bera da. Lehen esan dudana, ez, sakea daukenak agintzen do, batez bigarren pilotak adati mineiken azten zalako, ez? Eta bai, Ainoak sake hartzen duen arriskue 22 zuzenen joateko eta Mailik guain hartu duen honetan batakadatxo hartuta berriz. Eta orain uste dut esan diola Ainoak behar bada eteteko garaia ere etorri zaiela, sake gaiztoa, erantzunik izan ez duena, 13 eta 16, lau egin dituzte, 13 eta 16koa da emaitza, eta badatoz aurkira Ainoa eta Oiana, beharrezkoa dute partida etetea eta behar bada, aukera duten gero, jokora datozenean berriz ere, sakea nola edo alarrapatzeko naiz eta badakigun pilotaleku honetan, ez dela erraza, defentsan ibili behar izatea. Ez, bueno, azkeneko hau oso sake hona izan da Mailin eskutik, eta bueno, garai honen eskatutako atxeden aldie, pixkat sakeen takadatxo hori mozteko, ez? Horre atzetik zizten, baina lortu du, nik uste 5 tanto edo jarraian ikea, eta guen, bueno, partidu berriz iriki ez, 3 tantora hurbiltzea lortu du, eta ikusiko da ez, gorririk komeni sake horrekin alik eta denbora luzena segitzea, eta urdine kontrara balen tantoain, eta gero albadude jarraien 22ko bide hori itea. Lau eta utxeko partziala sartu diete Mailik eta Amaiak Ainoa eta Oianari, eta orain lasaiago ere ibiltzeko aukera izango dute Mailik eta Amaiak, sakeak beti laguntzen baitu pilotaleku honetan, eta buruarekin ere ezezko keinuak egiten ikusi dute atxeden setetik altxa direnean Oiana. Ezkere izango baitu Mailiren sakei erantzutea, ez baita erraza hau ere abiadura handian aterea, lehengoa baino laburragoa, baina emaitza berbera eman diena, eta beste bat 14 eta 16,
Eta pixkanaka, hauek ere badatoz aurkariek dituzten 16 tantoetara. Bai, atzore jarduntzun maik ez, hor sakea luzein beharren lauterdiko estiloko sakea ez, lauterdi nahiko balitz bezala, sake azpi-ezpitik ezkerpareta hori bilatuz eta oso ongi sakatzen guain. Beste partida batzuetan ere saiatu da horretan, aurkaria saketik nahasten eta atzo bertan behar bada aneri zalantzak eragitea lortu zuen eta beste partida batzuetan baino etekin handiago aterazion sake nahasi horiei, aterazien sake nahasi horiei eta horretaz konturatu da Ainoa, oraingoan boleaz sartu da Oianari lagundu nahian atzera ere, baina gero jokoan bertan ere Maik min egin dezake eta bien tartera bilduta tantoa lortu du pilota ezkerparetan sartuta. Bai, hoi da, saken ez bada, bigarren pilotaka da aprobetxatu beharra dau ez, pilota leku mota hontan, eta guain ba Maik atendo hori primeran iten nahi dela ez. Eta tanto bakarrera jarri zaizkie, emaseina berdintzeko aukera etorri zaio oraingoan eta beste sake gaizto bat aire sartzea erabaki du Ainoak eta nahiko egin du eramate hutsarekin hor BB-ko posturan sartu baita pilota hori eramateko lanetara. Ero berak jarri du ezkerparetan eta Amaia preste egonagatik ere iristeko denborarik ez dio eman, batzuetan indarrak entzen dio pilotari ezkerparetak eta orain gainera etorri zaio materiala bizia da, orain arte nik uste saskian aukera gai dituztenetako biziena aterako zutela Maik eta Amaiak eta horregatik ere gainera etortzea elitzateke harritzeko izango. Bai, guain ikusko ez, kontrara berriz ze gertatzen denez, aukera dauke guain Ainoak ba, 22ko bide hori ba, zuzeniteko ez. Bizitasun txikiagokoa orain, urdinen lehengo alegia hau ere bizia da, baina ezagun duzolan ez duela, aurrekoak beste irteera, saketik ez du lortu tanto egitea, baina gero sake bueltan 3 pilotaka da aski izan ditu, jokoan 6 izan dira horietako 2 eraman baitizkiete gorriek, Ainoak tanto egiteko, txokoan lehen da bizi Amaia lanean jarri, desero rosuntia erazi eta gero erdialdetik zabalera jokaldi dotoria egin du, luze, pilota luze eta indarrandian erabilita. Bai, hala da, aprobetxatu do beikain berriz zera sora pasatzeko, 2 pilotaka da nahikoa izan diez, horre bortxatu ezkerren eta gero zabalen bikain luzeiotako pilota. 18 eta 11 eta gaur nik uste hori egiten hasiko dela, hori egiten ariko dela eta bigarren pilotakatik aukerak badatozkio horretan gogotik saiatuko dela, gainera bihar beste partida bat ere badute, 2 bikote hauek eta orkestu nahiko kantxan denbora gehiegi pasa, biharko ere hor dagoelako oso gertutik egutegian. Bueno, gaurkoan zentratuta ongo die ez, biharko eune iritsiko da, baina bueno, oso ongi prestatutako pilotari die eta horrei behide seguro ez dira gaurkoan ehonen ez. Eta hau kanpora joan zaio Oianari ezkerretik ateratzea lortu du, baina gehiegi txoloratu du eta kanpora joan zaio rematera joan da. Altuera handi hartu du pilotak frontisean eta azkenean kanpora joan da. Zabaler ere bideratu du eta azkenean apurka-apurka kanpo alderaino, kontragantxaraino torri da pilota hori. Bai, gehiegi sartu dio horrez, ezker besoa asko luzatu du eta Zabalen arrastoan Zabalera joan zaio. Eta txosta jota berriz ere efektu arraro hartu du pilotak, prest baitzen eramateko Oiana horbegozo, eta azkenerako ezin, 17 eta 18 eta hemen 2 bikotetako edo zainak izango du 22ko aukera, oso gertu baitaute elgarrengatik 2 bikoteak. Bai, azkenen sakea ez, esaten aiga partidu guztintzear, takadaka dila, hor Ainoak takadain beharren hor lortu do bikote gorrik hori ustea, eta guain ikusko ez Maik daukenen eskutan, segertatzen den. Sake geiztoa berriz ere, hau ere txosta jo izan da, baina honetan ez dio aparteko ez erregin, ez usteko ez erregin pilotako Oianari, eta horrein bere hasi da pilota luzatzen. Azkenengo 2 pilotak ere berak galdu ditu eta behar bada laukatean deserosoen ariko da orain atzetik gehiago zamatzen ari baitira Amaia baino eta tanto egitea ere beharrezkoa lukete Oiana zertxo bait lasaitzeko. Bai, azkenen, inor ez da lasai ez, gaina markagailun estutzea lortu due, 22 gutxi falta da eta denak nahiko due puntu hori irabazi.
Ez dute beharrezkoa noski, baina Amaiak eta Maik liderzari eutxiko liokete gaurkoa galduta ere, eta Ainoak eta Oianak berriz puntua lortuzkero bigarren posturako aukera badute, eta hemen kanpotik pilotaz ez dakienak agian pentsatuko du, finalardietan badira ez duajola postuak, baina garrantzia badu bikote xamurrago baten aurka teorian jarduteko aukera ematen baitu. Bai, hala da ez. Bueno, Ainoak eta gaina biek irazten baditu eta bihar Maik eta beraiena galdu, lehen postun bukatzeko aukera badaukea. Orduan, bueno, hori nahiko due, lehen postun bukatu, suposatzen delako hala bada laugarrenan kontra jokatze okituko litzaiokela, eta paperen gainenez beti izaten da hori abantaia, baina bueno, ikusita txapelketa nola di joan eta bikote guztien arteko partidu nolakoak dizten, nik uste partidu batea izan da irekik egongo diela final erdigre. Beste sake gaizto bat, 20 eta 17, eta horrek ez du erreferentzia baliegarririk ematen, bestela iaz ez gertatu zen ikustea, besterik ez dago. Finalardi gogorra jokatu zuten laugarren sailkatu ziren Ainoak eta Leire Galeanok Iruñean, eta azkenean irabazi, eta finalardia ez ezik, finalean ere aurkariei gaiendu zitzaizkien Maili Barrokali eta Naro Agirreri ere finalean Antzuolan irabaziztieten, beraz horrek ez du noski irabaziko ez dutenik esaten. Eta beste bitxake gaiztu elkarren segidan, hau luzeagoa aurrekoa baino, eta puntua eskura dute urdinek. Bai, guantxe ez, aukera ez, saken asmatzen bado eta sake restoan aukera balin badaukere asmatzen saiatuko da, eta aukera ona garipena lortzeko. 22. aukera dute sakearekin urdinek, hau luzeago izan da, baina ezkerrera sartu aurrekoa bezala, eta erantzunik gabe geratu dena, amaitu da gaurko lehen partida, 22 eta 17, eta txapelketako beste puntu bat Ainoarentzat eta Oianarentzat, ez dakit orotara orain buruz ari baina iztezen bat garrena duten, baina behar bada hirugarren postutik bigarrenera ere egin duten. Bai, bigarrenera seguro bai. Azkenen guk baino puntua gehioia erdietxi due, eta gero bueno, biharkoa ikusi beharko da aberasak eta kontun hartzeko, ez? Baina bihar ere aukera hori badute. Lehen postuan amaitzeko eurena irabazi eta Maik eta Maiak jokatu behar dutena galduko balute. 22 eta 17 beraz, ez da pilotaleku erraza hau jokatzeko, lehen partida hau ikusita horretaz jakitun izango zarete zuek ere etxetik behintzat partidari atentzioa ematen ari baldin bazarete. Elkarrizketetara jo aurretik partidak utzi dizkigun estatistika zenbakiak errepasatuko ditugu. Maik tanto sorta handia egin du, baina lau pilota ere galdu ditu, eta bukaeran berriz ere sakea hartu dutenean, sakea Ainoak eta Oianak hartu dutenean, deserosoago ere ibili dira, eta azkenerako Amaia atzean zamatuta, Ainoaren sakeek Amaia zamatu dute atzean, eta 22. biderik egin ezin da geratu dira, honakoak izan dira Maik egindakoak, sakez 5, dejadazbi eta bana moztuta zabalean pilota jarrita atzean, eta pilota luze jota, lau pilota galdu ditu orotara, Amaiak eraman ezin izan dituen hainbat sake utzi ditu, baina horiek Ainoaren merituagatik eginak izan direla iruditzen zait, sake guztiak edo guztiak izan ez badira gehienak baztertuak eta jasozeko oso txarrak izan baitira. Galdutakotzat bakarra hartu diot, atzean ere beste bat egin du, nahiz eta gero jokoan Ainoaren sake batzuei ezin izan dien behar bezalako erantzunik eman, eta ez da nahiko zuten erantzunik ere. Eta aurkariei dagokienez berriz, Ainoak galdu du laukotean gutxien, sartu den garaitan pilotatara sartu den ikusita bi galtzea ere harritzekoa da, dejadaz bi egin ditu, zabalean ere beste hainbeste, sakez beste 6 eta moztuta beste bat ere bai, orotara beraz 11 egindako utzi ditu, eta bi pilota galdu ditu esan bezala, eta Oianak bukatzeko 3 galdu ditu, sake hartu arte bere ibili da deserosoen eta behar bada partidatik irtenen ere bai,
baina gero azkenean Ainoaren joko onak lagundu du partida nora bideratu eta 17 eta 18-tik 22 eta 17-kora partida eramaten. Oianaren datua gau esek izan dira, 2 tanto egin ditu, bata zabalean eta bestea pilota bien tartera bilduta. 3 pilota galdu ditu, hori guztia 29 minutu eta 4 segundoan gertatu da, eta gera gaurko puntuak biharko konfiantza eman izango die Ainoari eta Oianari, eta gainera liderrak aspiratu dituztela kontuan hartuta, aurrera begira ere aukera badute berriz egiteko finalean, eta lehen posturako aukera ere zabalik dute bihar eurek irabazi eta aurkariek galduzkero. Bai, aukera aukiko du ez, lehen postu hortan gelditzeko, baldin eta, bueno, hoxe, bihar Maik eta berriz badu ez, eta Maik eta beraien eskure badue, biek daukea beraien esku, beraien partidue irabazten dunak, ba, hortxe, aurreneko postu hori eukiko du jomugan, eta, bueno, biek irabaziko balue, ba, aberaxa begiratu beharko da ez, orduan, ba, bueno, irikie eta bihar arte, hau da, ligako azken partidu arte, esan daiteke ba finalerdik eraki gabe daudela. Hori da, erabakita zen bikote izango diren ere ez dago, zehaztuxe bai, baina guztiz erabakita ez, gauza katramila handiegia ere pasa beharko litzateke baina, eta horrek ere badu emozioa, bihar arte ez baitugu jakingo zein izango diren gurutzaketak. Hori da, bihar erakiko da dena, eta bueno, guaino berze kontatzei zuen protagonista. Hori da, ea zer kontatzen diguten, elkarrezketarako gunea atondo digute dagoeneko ados pilotako lagunek, eta goazen bertara gertu dira eta lehendabizi Ainoa eta Oiana geure galderei erantzuteko. Neskak hasieratik hartu duzu aldea, behar bada eurak ibili da deseroso, eta gero bukaeran ere zure sakeek markatu dute partida, atzean Amaia zamatu duzu sakeekin bereziki, eta puntua lortu duzue, alere ez da erraza hemen jokatzea. Ez da erraza, pelotak edo ez dakit badan kontrastea zorua apur bate argiagoa dela, eta gero frontisa eta eskerpareta baltza, baina bueno, ja berotzerakoan ikusten ginen batzutan arraro iten zauela botea, baina bueno, ohitu behar gara, eta bai, oso ondo hasi gara, beraiek be, bueno, hutsegite batzuk indabi eta horrei esker, bueno, gu aurrerantza indogu markagailuan, eta bueno, uste horri esker, bueno, Maik indako sake horritara, bueno, margen aukin dugu ez, eusteko, eta gero, bueno, amaieran asmatu sakeakin, eta pozik. Zuen pilota behar bada eurena baino lasaiagoa zen, alere zorutik irtera bazuen, eta saketik izan ez duzunetan, sake bueltan izan duzu, jokaldietarako aukera eta baliatu dituzu. Bai, uste lau pelota nahiko bardintxoak ziren, igual bi bizitxo hauak, baina bueno, igual frontoiagatik edo gero pelotean nik ez dut nabaritu hain biziek zirenik. Gero pelota bardinagaz jarraitu dugu denbora osoan, da bueno, gu komoda ibili gara, beraiek igual gitxea, horregatik jarraitu dugu pelota horregaz, da bueno, ahal izindoten bitartean, tanto amaitzen saiatu naz. Eta gerturatu zaizkizue bi tantora ere jarri dira, baina gero sakeekin berriz ere hautsi duzu partida, baina hor nik uste agian zalantzak ere eragin dizkizuetela. Bai, beti, azken finen Maik hartzen dauenean sake kriston armadeko horrez, eta, bueno, usteot, bueno, geldiarazten edo, bueno, eutsi dotzegu, eta horri esker, bueno, guke hartu egu sakea. Eta Oiana, zu bukaeran arte deserosoago ibili zara behar bada, eta hor burulan handiago egin behar izan duzu, partidan zehar. Bai, bueno, nik aseratiken nahiko komodo zen naiz, ez? Pixkat frontoira jartzen boti eta bar, baina bueno, bestela pelotuan nahiko ondo. Gero behaiek harrematzen nahi ziren, da saketik emin egiten da aukera gehiago izan ditue, baina bueno, partidutik ez ateatzen saiatu geha geurien segitzeko. Eta bueno, gero tanto egiten honen saketik emin handi egiten Ainoak, eta nik ustez behaiek ez diela komodo ibili ez, eta ezkenin bat puntuekin guztua.
Postu bat egin duzue gora 3. bigarrenera sailkapenean eta lider jartzeko aukera ere baduzue, bihar zuek irabazi behar horretarako eta Maik eta Amaia galdu beharko lukete. Bai, aukera hor dago. Bigarren olelen jartzeko, eta bueno, gure partidua eitea jungo gea, geure puntua atatzea eta abertze pasatzea. Eta bihar ere bikote zaila aurrean izango duzuena Beasainen. Bai. Eneritz eta Leire. Leire eskertiarra izin da, bueno, pixkat deseroso da ez, behai aurre itea, nola mine itea gogo, baina, bueno, geurea itea jun berdeu, beste nahi behitu gabe, eta horrekin aber ondotatzen zaigun gauzak. Eta horretara joango zarete zalantzarik gabe, zuena egitera eta beste iaz begiratzera, noski. Hoi da, hortan saiako gea, bai. Edarki baneskak, eskerrik asko eta bihar arte. Bale, eskerrik asko. Hau esek irabazleen hitzak eta badatot galtzaileak ere, Maite Ruiz Larramendi Mujikak eurak ona deituta. Hasieran alde hartu duten markagailuan Ainoak eta Oianak eta behar bada horrek erabaki duen batean partida oso azkar joan baitira 9 eta huts hasieran. Bai, nik uste dut partida zaren asko goztau gaula sartzia, bai Amaia eta Neri, ez ginen frontoean jartzen eta nik uste dut ginala batez be defentsan eraman eta eraman, baina bueno, gero nik Amaia esan gat, partio berri bat hasi begula, eta bueno, sakeak nik uste dut gero asko asmatu dutela, tanto batzuk indotela, Amaia be komodo ikusiot eta bueno, marka horia urbiltzera aseatua. Ez geu pasau, baina bueno, nik uste dut hori asean hartutako aldeakin jundala partida nik uste dut. Eta erdialde horretan bi tantora hurbildu zaretenean urduritu dituzu aurkariak? Bai, nik uste dut aseran hori partidua nik uste dut txarra bat, ez be partida asko uste gola sartza, eta ero bi tantora hurbildu gazenean hori ikusten zean eurek igual bastante justu xamar, baina, bueno, azkenean egeu harrapau eta, bueno, urrengo partida pentsatzen. Eta hemen sake hartzeak garrantzia du, sakean izan ezpada sake bueltan aukera izan duzue biek eta baliatu dituzu bere batzuk. Bai, sekigun Ainoak saketik min asko ingo zabala, ni be bai, ze bisakatzai onagaz, eta, bueno, saiatu behar nintzen saiatu nahi izan Maiai laguntzen airez sartzen, baina ez da izan posible. Eta ez da erraza, alakoetan pilotari eustea, airez eta zeu Amaia askotan zamatu zaituzte atzean, eta lan handi egin behar izan duzu. Bai, hori da ez, sartzen da abiadura asko ematen zion Ainoak, eta batzutan pilota harrapatzen zidan, eta hori esan duen Amaik ez, hasian ez egea sartu ongi partigora, eta hori baldintzatu du partigo osoa. Aipatu duzu pilotak harrapatzen zintuela, batzuetan gainera ere etortzen zen, biziak ere badira eta hemen askotan itxaron behar izateak ere gainera etortzea ekarlezake batzuetan, eta horretzain bukaeran behar bada Ainoaren sakek buskatu dute partida. Bai, hori genekien Ainoa sakatzaile oso ona dela, eta hasieratik hori ikusi da ez, tanto batzuk egin dizkit sakez, eta gero amaiera aldera naiz eta markagailuan hurbildu garen, gero sake batzuk egin dizkit eta hori partidua amaitzea eragin. Bihar ligaxako azken partida, Leire Oskotzen eta Naroa Agirreren aurka, hori ere jokatzeko ez da erraza izango. Bai, lehenengo bueltan galdu genuen bikote bakarra izan zen, eta bueno, ikusi beharko da biharko partidura begira nola berreskuratzen gean, eta azken ligaxkako azken partida irabazten dugun. Bihar 3. izango duzue, nola dituzue eskuak eta auspoa? Ni momentuz ongi nago, gaur ongi altxatu naiz eta bihar. Bihar nola aurkitzen zareten beraz, eskerrik asko neskak eta bihar arte. Hau esek galtzaien hitzak bihar eurek ere izan dezakete behar bada. Kezka hori 3 partida elkarren segidan jokatu behar izateak beti dakarren hori, Maitek eta Natalek ere lehengo astean aipatu ziguten, eta bihar alakoxe egoera izango dute Maik eta Amaiak 3. partida segidan jokatu beharreko alegia. Eta partida hau ikusita eguneko 2. sartuko gara hemendik aurrera, gaur izariko dira Eneritz eta Azkoitiarra eta Leire Galeano Antzularra, eta urdinez Leire Oskozek eta Naroa Agirrek egingo diete aurre,
Leirek eta Naroak egin beharreko tanto kopuru bat badute. Bikoa gaur, bikoa bihar, orotara lau ez da erraza postua galtzea, baina nik uste gaur tanto kopuru jakin hori egin ostean lasaiago hariko direla behar bada. Partidan sartuago eta tentsioak ere askatuago jarduteko aukera izango baitute ordutik aurrera, eta Eneritzek eta Leirek egiteko bakarra ligaskari amaiera ahalik eta erarik onenean ematea. Aurrerako aukerarik ez dute izango bi partidak irabaziagatik ere, beraz lasaiago eta maila ona ematera besterik ez dira kantxaratu beharko gaur biharretan Arrieta eta Galeano. Berehala izango gara, partida hau oso-osorik kontatzeko asmoz. Lekeitioko Santi Bergoar kiroldeiko pilotalekutik, Gorriz, Arrieta eta Galeano, Urdinez berriz, Oskoz eta Naro Agirre. Oraintxe arte. Prest dira bigarren partidako lau pilotariak, eta Jon Uria epailea ere jarri zaie 8. kuadroaren atzealdean. Eta badatoz, pixkanaga lau pilotariak. Jendaurreko aurkezpena egitera, Leire Galeano da laukotean azkena, jarri da Eneritzen atzetik, eta hortxe darraizkie eurei Jon Uria epailea batetik, eta Leire Oskoz eta Naroa Agirre bestetik. Jendaurreko aurkezpena egitera, jarri dira lautardian, eta badoaz horre zaleak agurtzera. Esku emango diote lau pilotariei. Esku eman die lau pilotariei Jon Uriak, eta gaur esan dugu hasi aurretik Leire Galeanok lehengo astean eskua minberatuta amaitu zuela partida, lehendik ere bazekarren min hori, horrek askotan partidak jokatzea baino atsedena eskatzen du, baina gaur masajistarenean izan da maulen zuberoan, eta nola izaten duen eskua bi partidei aurre egiteko. Eurentzat ere asteburu gogorra baita hor bi partida izango baitituzte elkarren segidan. Bueno, ikusiko da ez, partidun zehar ze sentsazio dauzken. Konfiantza hori berreskuratzea zaila izaten da, baina gogotsu zeon ez, bi partidu kaliketa hobekin bukatzeko, eta ealaxe den. Ala izaten den, masajista gainera ibili da nahiko teknika berritzaileekin eta kontraste kontuekin eskuan igurtziren bat ematen, eta ustez behintzat saio hartatik astelenean maulen egin zuen saiotik gustura atera zen, eta hemendik aurrera eskuak berak lagundu behar, pilotaka da bakarra jo du ezker esku minberatu horrekin, eta behintzat kolpea ez dio zalantzatik tiratzen, eta horrek ere ezagundu behar bada konfiantza ere baduela. Ezker esku horretan, eta gero aurrean aukera etorri zaionean
bere ohiko jokamoldea egiten hasi da Eneritz, txokoan dejada ederra egin du, eta alaxe lortu dute tantoa. Bai, bikaina izan da ez, horre txokotik txokora indun jokaldi Eneritzek, eta esan du txapelketa guztintzear arriskutsu daola ez, jokaldik osongi iten nahi dela, eta gaur hasteko zoragarrie. Atera du bere bigarren sakea Eneritz Arrietak, Naroak ederki erantzun dio, eta gainera arriskua izaten duenari, kentzea izaten da badaezpada sarrezta dinonena, eta horixe bere egin dio pilotari altu eraman, eta badaezpada arriskuak usatu nahian Eneritz Arrieta jokoz kanpolaga berak jaitsi du, eta leire abiatu bada ere oso azpitik zioan pilota hori, indar handian ibili du Naroak, eta etzen erraza ara iristea. Naro ere aurrera datorrenean halakoak ederki egiten daki, eta hasieratik hasi da hori demostratzen. Ba, izula hunde gelditu da hor txokoan ez, Eneritz pixka zabalera indazion, eta lehen hankapua osoa leirek atzeak aindo ez, eta hor osongi baliatu du Naroak biner dira mozteko. Ba, ana markagailuan eta beste pilota baten bila etorri dira saskira Oskoz eta Agirre, hau euren hobea izango da, Inoak elgarrezetetan aipatu digu, bi direla behar bada biziago eta bi lasaiago, hemen bietako inorrez eta sakatzaile fin-finea, sakekin partida puskatzen alduen pilotari horietakoa. Leire azken asteetan baztertzen asko ibili dela, Leire Oskoz pilota asko baztertzen ibili dela ikusi dugu, eta gaur ere saketik horixe bere egiten hasi da. Eta bide horri berari eman nahiko dio jarraipena gaur ere. Jera. Bai, azkenen ikusten da ez, guain, bueno, azken txampare polite Leire eta Naroantzat, konfiantza hartzeko finalerdioik egibide ez, bueno, tanto batzukin beharra die saikatzeko, baina ikuste arazoik ez duela eukiko, eta hor ikusi beharko da ez, hauek ere bikote arriskutsu osatzen due partidu batera jokatzuz. Lehen aipatzen ibili gara, eta lau lituzkete uste dut, lau eta 2-6 edo halako konturen bat egin beharko luketela, ez da erraza aurkariak batean edo bian uztea, gertagarria bada, baina oso zaila eta berriz ere, oraingoan zabalaldetik mugitu du Leirek Eneritz, eta gero atzera zetorrela. Gorputzaren koordinazio hori eutxita jokaldi ederra egin du. Hor hankak nola edo ala zolan pausatu atzerantz abiatzen ari zela, eta gero jokaldi ederra egin du txokoan, zabaletik txoko aldera. Bai, kontraerasoan bikaine ez, hor naiz eta Leirek behartu du hor zabalea pilota ongirekiz, Eneritzek aprobetxatu dejada horrekin, tanto politikeko. Eta gaur behar bada lehengo astean Getarian jokatu zuenean legez hariko da. Leire badaki onenean ez dagoela, naiz eta konfiantzaz ekin dion partidari, eta lakoetan behar bada egiten sartu hoi dena, baino gehiagotan sartzera ere eramango du, inortziaz Eneritz. Bai, laguntzen dio ez, azkenen aldunetan bilo pilota txarrak enduta konfiantza hori eramaten, da gero Eneritzek jokatzeko oso bikote hona da ez, inoiz ez du lagunekiko gestu txarrik izaten, eta badaki ez, egoera oroko kudeatzen. Eta kantxako egoerak ez ezik, kanpotikoak ere kudeatzen ditu, honek ere badara matzaurte batzuk pilotan gazte-gaztetan hasita, eta irakurketetan eta egoera bakoitzean zer egin behar den hausnartzean ere badaki. Eneritz, eta orain Naroak berak ezkerrean barrena utzi ditu jokoz kanpo lehen da bizi aurkariak, eta gero atzetik aurrerako bidea egin du lehen egin bezala, eta moztu beharrean zabalean jokaldi ederra egin du oraingoan, zertxo bait laburrago. Bai, jokaldi ona horre askotan iten du Naroa gainea hor zabalduta mine ez, osongi bai luzen, bai motzen zabalea osongi botatzen do, eta guain kontraerasoan arki harrapatu do ez. Eta bina markagailuan, eta nik uste Eneritz eta Leire hori jakinda etorriko zirela, Naroa atzelaria izan arren aurreko mozketa eta zabaleko jokaldietan arriskutsua dela badakigulako denok. Bai, eta zabala gaur igual bainoiz baino gehiore bilatuko do kontun hartuta Leire ezkerra dela ez? Ez da erraza aipatzen dugu, eta Oianak eta Ainoak horixe aipatu digute elkarrizketan, bihar euren aurka dute behasainen, eta beti ezker baten aurka jokatzea ez da erraza, eta behar bada gaur besterik gabe ara ere joango da gehiagotan Naroa eskuina bilatzera, alde ere lehengo astean
pilotaren bat edo beste torri zitzaion gainera. Eskuinez eta gaur ere hori bera egin nahian izango dira. Leire lurretik pilota iregitzen hasi da, azkenean tantoa lortu du. Nik uste hor eramate hutsarekin ez dela konforme geratu Leire oskoz, eta pilota azpitik zabaltzen hasi dela indar handiz, baina txapazpira joan zaio azkenerako. Bai, hor moztu inaizun berri ze pilota ez, baina oso azpin gelditu zaio. Bate indarrik gabe zeuken hor pilota ez, eta horreri oso motz geldituta azpitik eman dion hortan txapazpira joan zaio. Berdinketa gorrien alde hautsi da, 3-2 Arrieta eta Galeano dira markagailuan abantaiatxoarekin aurretik, eta sake gaiztoa orain ere Enerizek ezkerrean, ezker paretari bazter zenbaitetan beste batzuetan baino joera naturalagoa edo ohikoagoa ikusten diogu, besteetan zeharo gaiztotu eta txosta joga bere asko moteltzen da pilotaren beraren ibilia, eta orain atzean Leirek jarri duen pilotarekin, tanto lortu dute gorriek 4-2, eta partida hasiera ona egiten, partida hasiera ona izan da gorrientzat, ona ari da izaten gorrientzat. Bai, ongi hasi die ez, Leirek atzetik, euki ditunak ongi eraman ditota lanen ongi, eta Eneritz aurren asmatzen ez. Leirek ezkerrean bildu nahi izango zuen, ez du nahi beste zabaleratu, eta hortu guzti egin dute Oskozek eta Arrietak elkarrekin, baina ez du deus, hor zabalera joan zaio Naroari. Botea ez da barruan izan, Zabaleko arrastoan baizik. 5-2 eta orain behar bada, lehen partidan esan dugunaren bidetik, pilotalegu honetan zalantzak sortzeko ere asko ez da behar izaten, eta akaso urduri egongo dira. Leire eta Naroa, eta Eneritz belarri azkexu da, hor tupuste egin dute. Aurreko tantoan Oskozek eta biek, eta antza ez zuen ezer, baina tantoa bukatzean eraman du eskua, eskuin belarrira, ez zuen ezer, eta partidan jokatzen arazorik gabe jarrai dezaken Zabalera Enerizek indartxu, eta hor behar bada azpitik eta pilota indarrandian ibiltzeak ere saria badu, Leire Oskozek ere badu lako berezko joera hori, jokaldiak egiten hastekoa. Bai, azpitik hemen mina hundi egiten da ez, eta horren jakitun badiek nik uste aurrenok partidu ikusi besteik ez zuen ez, pixko bat ikusteko azpitik eta indarren ibiltzen denen abantaia hundi hartzen dela. Geure komentario postuaren ingurutik lehen partiduaren lehen erdira arte jarraitzen ibili da Eneritz Arrieta, geroan ezkerrean baztertu du pilota Oskozek, eta Galeanok ezin izan dio pilota ari eutxi. 3-5 eta Oskoz ere hasi da pilota baztertzen, aurrekoetan lan hori Naro Agirrek egin du, baina Leire ere hasi da pilota ezkerrera bideratzen pixkanaka. Bai, eta guain pilota aldatuko du ez, nik uste pilota bizixegoa bilatuko duela, batez hor Naroak atzetik bixi gerri jota mine indezakelako, eta guain nik uste pilota berri atako duela. Lehen beste bat atera dute, baina antza hori etzaile askori gustatu. Hankazolak, oinetako entzolak bustitzera etorri da. Atxeden setera Naro Agirre. Leire Oskozek ere parago eman izan dio botila urari, eta orain Leire dator sake ateratzera. 3-5 da emaitza markagailuan. Atera du lantzeko pilotariak, Leire Galeanok ekarri. Naro Agirrek bien tarteta moztu, Arrietak jaso. Naroak luza jarri du, sotamano sartu da Eneritz, indartxu gainera. Atzerak etorri da Naroa, baina azkenerako behar bezala ongi jo du. Luze Leirek berak ere. Naroak jaitsi, Enerizek ekarri. Aire sartu da Leire. Kontrakantxatik bildu. Enerizek bere burua lurrera botata, eta orain sartu da lehen biziko eskuinez Leire Galeano. Zabalera berriz ere Naro Agirre, pilota zaila zen Enerizentzat, baina ederki jaso du, eta gero hor buruzein pasadie pilota altuera ematearen ondorioz Leire Oskozek arerioei batera eta bestera
Ibilarazi dituzte tantoaren zatirik handienean, eta gero azkenean pilota buruzkoin pasa, eta lortu dute tantoa urdinek. Bai, oso ongi moitu du pilota ez, batezen aroa hor ikusten da, esan duna ez pilota honekin nobekixio moitzen dula, hor azpitik mandaba mine egiten dulako eta atzeak atera ditu ez, batez eneritzibilido hor alde batetik bestera oso pilota zaiek eraman ditu hemen Zabaleko harrigarri izan da ez, golpe ondi xamarrare hartu du hor erortzekoan, defentsa lan bikaine, baino egia da ba, zai ezela ez, pilotak da guzti ustea. Leire oskoz dator sakera Zabaletik ezkerrerako nahiarekin eraman Leire Galeanok ederki. Eta gero frontisardiko pilota arrotu eta ezkerrera sartu Naroa Agirrek, Galeanok eraman oskozek aukera berriz ere luze. Naroa baino altuera handiagoarekin eta baita luzexeago ere. Oraingoan labur jokatu du bien tartera Naroak, Eneritzek jaso. Leirek Zabalean jokaldia, iritsi da Eneritz, baina bigarren botea egin ostean jaso du. Eta beste tanto bat urdinentzat, eta hemen lehen partidan ikusitakoak bigarren honetarako ere balio digu. Indartsu ibiltzen hasi da saketik pilota Leire, ez behar bada Ainoak eta Maiek bezain indartsu ez baita lehen partidako bi aurrelariak bezain sakatzaile indartsua eta puskatzekoa, saketik tantoak puskatzekoa, baina gero sake bueltan aukerak etor daitezke, sake bueltan ez zaio etorri, baina atzean aurkariak lanekin pilatu eta gero Zabalean lortu du tantoa. Leire oskozek. Osuna markagailuan eta beste tanto bat jokoan, sakeari erantzun dio Leire Galeanok, beste pilotak da zail bat ere jaso du gero. Oraingoan bien tartera, atzeraka datorren Eritz, jaso eta gainera Naroa Zabal alderantzekarri, berak bien tartera gaizzo jaitsi, Eneritzek eraman. Oraingoan Zabalera Naroak, Eneritzek ere jokaldia, eta hau aurrekoak baino are zailagoa, makurtu eta sartu behar izan du Naroak, eta azkenerako ezinezko ere gertatu zaio, 6-5. Ba, eta osona ez, indarra hundikin moztu du, hor gorputzetari man ikuste eman diola pilotari, eta Naroa ongi jarritaz honez, baino ezin izan du eraman, eman dion abiaduragatik ez. Ezker paretara sartzearekin azkenean azpiko jarreran sartzera behartu du Naroa, eta beti ere pilota azpitik ibiltzen bada, jasotzeko zailagoa izaten da. Bai, alaxe da, eta bueno, hasiera hautan behintzat joku gehixo ikusten nahi ez, saketik hainbeste hausten ez duen pilotarik izan da, bueno, pilotaka da gehixo ikusten nahi joku politiagoa horra aurren, eta bueno, tikitaka bizi da bilki ebi aurrelarik ez. Eneritzat orain sake ateratzera, boste terdian abiatu da pixkanaga, eta gero lautik iruter dira, korrikaldi laburrean, sake luzea eta arroa, ezkerrera bildua, eta sake bueltan aukera etorriko zaio, gero kantxaren erdira bizi hanketara eta indar handiarekin, gero erdian bertan utzi du gozatu gabeko pilota hartan, baina Leireri ez dio iristeko denborarik eman, aurrena Zabala zaintzera joan da, baina gainera etorri zaio Naroari eta atzetik aurrerako korrikaldian berak jo du Leire prestegonagatik ere, eta gero Zabalerako esperoko zuen oskozek berak, ez da Eneritzek nahiaina gozatutako izan, eta horregatik gozatu gabe hori ere arriskutsu hori ere badute, behar bada joera estrainoren bat, joera ezoikoren bat hartzekoa, eta kasuetan azken Eneritzen azken pilotaka da hori pasazaio. Bai, bolean indarrakin moztu nahi zunez, aukera hona zuntxokoan osongi mozteko, ez du eskun sartu, baino txegite horrekin tantoa lortu du. Eta orain bere utzi dute jokoz kanpo, sakea terdi ingurura atera du, eta sake bueltako hartan aire sartu da, baina ez du eskua behar bezala sartu. Bai, ongiten duen jokaldi da ez, hor
airen txokoan uzte hori, horitzen ez azkeneko partidune bikaine sartu zula gure kontranketarin, baina guaingoan azpixamarren hartu du eta txapazpira aldein dio. Behar bada Getarian ez duen aurka jokatu zuen partida hartan gehiagotan sartzen ere ibili zen Leireren eskuaren egoeragatik, baina gaur pausatuago diardu, Leirek ere eskua honenean ez badu ere konfiantza handiagoa du eta beldurri gabe tiratzen dio kolpea, eta hori ere beharrezkoa dute. Leire da behar bada hemen partidan defentsa lanik handiena egiten duena eta iazko txapelketaren erreferentzia izan dugunez bigotean lanik handiena Ainoarekin batera berak egin zuen defentsan bereziki. Aurten ez da ondo ibili, eskuak berak ez dio lagundu, baina gaur bestela diarduela ikusten ari gara. Nik uste aurten bikote hontan beraien maila edo hain partidu gutxira zen arrazoi izan dela ez dela Leire bere mailan egon eskutako arrazoi medio, eta ikusten zelako ez, bestela eneritz oso arriskutsu da hola ez, horra aurren, eta bikote bezala funtzionatzen duenen ikusten dago zazpina diztela, eta kosta egiten dela beraia irabaztea. Zazpina markagailuan berriz ere Leire oskozek erabaki du tantoa atzean, eta atzeraka etortzen hasia zen Leire, baina jasotzeko denborarik ez dio eman, azkenerako pilotan ontzen ikusi eta kolpea jotzeko hastia izan du, gainean izateko ez ala ere. Zazpina eta berriz ere gaur Leire oskoz pilota hoi baino gehiago arrotzen eta partidan sartuago hasieratik. Ongi nik uste ustenez, momentuz, zea esku hori partidu hasieran gehi kargatzen etzaion, gero kontun hartu behar dare, ezkerra izatek eta hori daukela ez, esku batekin jokatzen dola normalen bakarrik, eta ez dola txe denguneik izaten esku horrek ez, eta ikusiko nola eusten dion partiduntzean. Eta aurreko tantoetan partidaren hasierako zatian nola Leire oskozala Naroa Agirre Leire Galeanoren eskuina bilatzera joan dira propio, gero jada jokoan hain nabarmena ez da izan bilaketa hori, orain Naroa atzeraka etorri da, eramatearekin bakarrik uste dut ez dela konformatu eta azkenerako jokaldia egiten hasi da, txapazpira joan zaio baina. Horren ikuste berriz moztu naizula ez, baina pixkat gaine etorri zaion pilotakin hasi da, eta ez dio eskun behar bezala ez sartu ez. 8 eta 7 beraz Arrieta eta Galeano aurretik markagailuan, eta bada hemendik aurrera zer nolako bilakaera hartzen duen partidak berak, baina gaur eneritz ere arriskutsuari gara ikusten, aurrekoan behar bada gehiagotan eta behartuago sartu behar izan zuen bikotearen bigarren partaidea Leire Galeano etzegoelako ondo, baina gaur lehen partida izateak ere badakar hori eskua freskoago izango du. Atxedena aholkatu diote masajistek, baina azkenean jokatzera etorri da, eta ondo ari da hasieratik, eta eneritz ere arriskutsua da berez, eta gaur ere arrisku hori berresten ari da. Eta defentsalanen osongi ez, eta horratzetik Leirek eusten dion bitarten partidunen barrun sartuta egonen die, eta hori da polite ez. Hor gainera etorri zaio eneritzi, Leirerentzat usteko ere izan zezakeen behar bada, azkenerako berak jo du, baina ezin izan du behar bezala jo, zortina, eta orain etorri dira lehen da bizikoz atxeden zetera Arrieta eta Galeano. Pixkoat, tanto gorrak ere izan die ez, hor alde batetik beste ibili behar izan duenak, neritz bera badabaikil hor defentsalan haundi egiten, tanto askotan ez, eta hori nekagarria izaten da, eta pixkoat arnasa berritu urtarago batin, eta gero hemen botillero lanetan badauzkea, eta pixkat aholkuk aituz, pixkoat berriz partidurik iteko. Aita dituzte aulgian bibikoteek, gorriekin Leirerenak, Jose Mari Galeanok diardu, eta urdinekin berriz Leire oskozenak, Ismael oskozek alegia, eta nik uste hau taktikoa baino nekearengatik eskatua izango zela behar bada, partida gogordoa,
eta tanto piloteatuak eta intentsitate handian jokatuak ari dira izaten, eta behar bada arnasa berritzeko ere pilotariek bazuten garaiona. Altxatu dira lau pilotariak, zabal aldera etorri da Leire, gero erdi aldera etorri da beste behin, eta beste pilota baten bile joko dute, aurreko tantoa horrien sakeak abiatu du, gero urdinek lortu dute, ikusiko zenuten gisan, baina berriz ere konturatu dira hori etzela euren pilota, Eneritzena eta Leireren abaizik, eta euren gustukoa atera dute gutxienez ondorengo tanto hause jokatzeko. Leire Oskozek eta nagoa Agirrek aurre Leire zaritzeko abizenak erabili beharko ditugu, bi Leire baititugu gantxan. Hasi da tantoa jokatzen. Luze Leire Galeanok. Autorritik aurrera dator Naro Agirre eta honek ere luze jarri du. Ezker paretan Barrena. Galeanok eraman. Oskozek baztertutako pilota atera du ezker paretatik. Barrena luza Eneritzek, Hainoak ere zirrizta, txokora, eta gero Oskozek atzera, hor erortzen ari zela jo behar izan du lurretik Leirek, Zuongilo eta azkenean txapazpilan geratu da pilota hori bederatzi eta zortzi frontis ardikoa zen, baina alere bazera man abiadura hor indar handiarekin sartu baita Leire Oskoz eta etzen erraza hor Sotamanoz sartzea, alere nahiago izan duala sartu eta boteari ez itxarotea. Bai, nik uste hor zalantza indula ez, itxoin edo Sotamano horren bili joan eta zalantzatxo hori nahikoa izan dela ez, gero ez iristeko Sotamanoa behar bezala sartzea. Bederatzi eta zortzi beraz, zortzinako berdinketa hau ere Leire Oskozen eta Naro Agirreren alde hautsi da. Eta orain ere ari gara, pilota hau ez da, lehen Maik eta Maiak edo Ainoak eta Oienak dituztenak bezain bizia, hau izango da saskian diren lau jabalenetatik horietako bat, lau lasaienetako bat, eta batzuetan pilotalekuan bertan ere zeharo gera daiteke, Leireri hori pasazaio eta orain berriz ere ezkerrera baztertu diote, aurretik atzerako bidea egin behar izan du, iritsi da, baina ez du beharra dina indarrekin jo. Bai, nik uste pelota honekin nagusitzen dela bikote urdinez, abiadura gehiago ematen dioa eta defentsa lanea gehiotan behartzen nahi da bikote gorrie eta horrekoa eragine dauke, gero Leireke horra aurrekalden jokaldikiteko aukera gehiago izatea ez. 10 eta 8 bedaz, bitantoko aldea da orain markagailuan. Eta Leireren eta Naroaren egoerarako ere beharrezkoa da gaur eta gaur urtezik bihar ere sentsazio honekin amaitzea. Finalerdietan izango dira seguruenik eta gaur eta bihar ondo uztartzea eta sentsazio onak biltzeak ere eurentzat garrantzia badu. Ba, dudik gabe, denak finalerdi horrei behide gaude ez, aukera politie delako finala handi hortan eoteko, lako txapelketa garrantzitsuta luze baten ondoren, eta beti da garrantzitsua partidu on batikia aurretik ez. 10 eta 8 hor ez dakit eskuarekin berarekin edo eta orpoarekin jo duen Leire Galeanok ezpaitu joera natural atera pilota gehiegi arrotu du eta behar bada hori ongi jo ez izanagatik izango zen. 11 eta 8 Leire bera ere, Leire Galeano bera ere orentxe ikusi dugu lehen da bizutoz Naro Agirre bezala zapatazolak bustizera etorri delarik eta atzelari ondo eusten dioten pilotalekua ondo eusten dioten partidari, pilotalekuan ez da askorik labaintzen, baina lehen partidan ere ikusi dugu hanken koordinazioak pilota azkarrak eta pilotaleku azkarrak diren hauetan beharrezkoa dela eta orain aretze ondo dihardute, baina badazpada beti hobetu nahian edo alaxe segi nahian horretara jo du Leire Galeanok eta gero ere hor labur jokatu du bien tartera
Leire Oskozek sartzeko izatetakeen, azkenean Naroarentzako zela iruditu zaio eta Naroak ere ezin izan du pilota hori eraman, atzetik aurrera etorri eta azkenerako dezente baztertu daitzaio ezkerparetan. Bai, hor asko baztertu da ez, ezkerretik ezkerra jotako pilotaka da hoi, berak uste baino askoz gehiago, eta tantoa Leire Galeanon eskutik. 9 eta 10 beraz, atera du beste sake bat Eneritzarri eta gau laburragoa, bosteterditik ezkerrez eutxi dio Naro Agirrek sake horrik, edo berriz ere atzera, laburrago oraingoan, iruterditik sartu da atzelari zestoarra, ero zabaldu du Leirek, baztertu beste Leire Oskozek, eta luze ezkerrean hainbeste sartu gabe Naroak, eta horri ezin izan dio eutxi Leire Galeanok, eskutik zer nola atera zaion ikusi eta behar bada ematera joango zen, eta azkenean txapazpian gerratu zaio pilota hori. Bai, goengoan bai ez, zer hori zaio pilota, eta guain ikusiko du ez, goentxe da klabea ber hasierako lan horrei eusten dioan ez, baliteke guain lankarga hori ere nabaritzea, eta markagailu nortxe daude, baina ikusin beharko da ez, eusteko gai den bikote gorrie. Hala da, eskuekin nahiko alanekin dabil azken asteotan, duela 3 aste okerrezpan naiz segurako jaialdian, berak eta botileroak berak aipatu zidaten pilota bat sartu zitzaiola eskuan, eta han kolpe handi xamar hartu zuela, 2 aste zibili da, bat ere pilotarik jo gabe, iragan astean 2 partida jokatu zituen eta bigarrenako erabat minberatua zuen ezkerreskua, gaur orain arte behintzat ongi eutxi dio, baina orain bigarren erdian jada partidan sartuago dauden une honetatik aurrera, eutx diezaioken Leire Galeanoren ezkerresku horrek, hori izango baita gaurko partidako gakoa, eta nabarituko balute Leire Oskozek eta Naro Agirrek Leire Galeanoren eskua ez dagoela baldintzarik onenetan, badakiten nora joan behar duten, hori kargatu eta behin eta berriz ura erasatera. Bai, azkenen badaki hor minein dezakeala, eta ongi egie pilotan alare ez, saketik asmatu du azkeneko hortan Leirek, eta hor bete-beteko leian dabiltze. Orain bien tartera jo du pilota Leire Oskozek, hor ezkerparetan jota indarrik gehiena kendu dio, indar handia kendu dio ezkerparetak berak botearen joerari, eta azkenean Leire preste bazen ere, eraman ezin da geratu da, batzuetan ezkerparetak berak horixe du pilotaleko honetan. Bai, motz batez hor txorstik jendun hortan ez, lehen hori ikusi du ezin jarriz ibili diela pilotarik gehitxo ateratzen delako pilota hori, eta pixkat ezkerpareta ikutzen bada, zailtasunek arerioantzat. 14 eta 9 markagailuan, Leire Oskozena izango da ondorengo sakea, pasadio pilota Leire Galeanok Leire Oskozi, eta bere alabiatuko da korrikaldi kikian lantzeko aurrelaria sake ateratzera. Rapurka-purka, eragin dio pilotari, eta jarri du, beste dando bat martxan, Leire Galeanok ongi eraman du. Agirreri baztartu zaio, baina jaso azkenerako Eneritzek atzera, lauterditik eraman Naro Agirrek, eta Eneritzek berriz ere aukera garbia zabalera orain, Leire Oskoz mugiarazi nahi dute batetik bestera, eta honek ere zerki baztartu dio, baina txokoan bertan duzi du labur, eta hor berriz ere pilota mozten edo behintzat zabal aldera bideratu nahian hasi da Naroa, bipareta jo du, baina txapara joan zaio eta behar bada pilotak hartu duen efektu bakatik, errepikapena ikusi da, bipareta egitera joango zen nahita, Naro Agirre bera. Bai, aukera hona zeuken ez, hor bipareta horrekin zabalen zuloa zeolako, baina txapara aldein dio. 10 eta 14 beraz, tantoa egin dute, berriz ere elkarren segidan 5 aurkariek egin eta gero Eneritzek eta Leire Galeanok, eta pilota aldatu dute, berriz ere euren lehengoa kantxaratu nahi izan baitute. Erdi-erdiko sakea Arrietak, Agirrek eutxi, Agirrez sartu da, Sotamanoz kantxaren erdialdera bideratu du jokoa, gero bertatik zabalaldera mugitu du Leirek Eneriz, luze gero ezkerreratu nahian, baina ez behar bada
Askorik ere ezkerreratu gabe Galeanok, txokoan utzi duen Eritzek, Leirek berak ere bai lehenago, gero Oskozek zabaldu, eta Galeanok txokoan utzi duen Bejabarekin, lortu du tantoa, 11 eta 14 alakoak ere egiten badaki Galeanok, eta dotoria izan da egin duen hause. Partida honetan lehen ere Txokode Izabalera irekitako beste bat ere bazuen, eta baita atzean eta batzertuta egindako beste bana ere, eta beste jokaldi eder bat oraingoan Leirek. Bai, arrisku bakarra hor Neritzei berari ematea, ez? Bai, eta ederki saiestu azkenerako, lurrean geratu da ez zer egin gabe, zirkinek egin gabe, eta azkenean lortu dute tantoa, eta baita pilotak Eneritz bera ez jotzea ere. Bai, hor azkarbili den Eritz ez, baina arriskutsu izan dela, ez? Hor gainera txokoan bertan zen, baina behar bada oso aurrean ere bai, eta alakoetan berez, dejadetan berez baita bila aurrean pilota saiestu beharrekoa da, eta edarki lortu da azkenerako pilotak bera ez jotzea Eneritz Arrietak. Beste tanto bat jokoan, 14-11 eta 14 hobesan da marka gaioan, azken tantoa Arrietak eta Galeanok lortu baitute, eta orain atzenarien arteko lehiari gara ikusten. Zeinek baino gehiago arrotu ari dira Agirre eta Galeano norgehiagokan, bien tartera Oskozek, Arrietak Zabalera, ero bien tartera Gaizto jaitsi Agirrek, berriz ere Zostorra gatzera, eta hor gainera etorri zaio pilota Leideri, atzerago joan nahi zuen, eta pilotaren kokagunea zein zen galdu du begien bistatik, eta jotzeko prestatzen ari zenean, azkenean ezkerrez jo nahi zuen, eta jo kolpea egiten hasi baino lehenago gainera etorri zaio pilota. Beste tanto bat beraz, bikote urdinaren zut, 15 eta 11. Bai, hor behin pilota pasatzen uzten bazo eta batez eolako lurre dauken pilotak lekutan normalen zaie da, ez? Igual pilota leku lur gutxi xoatetzen den lur baten, igual denbora emate izo ez reakzionatzeko, baina olako lurre duen pilota leku baten behin pasa ezkio. Baita hemen pilota, hemen pasatzeak asko balio lezake, lehen buruz gainere pasadie bat aurkariei erabat lekua galduta zeudelarik Leire Oskozek, eta orain ere atzera jo du, eta Galeanok berak begien bistatik galdu du pilota leku azkarra da, eta beste batzuetan baino azkarrago ibiltzen da hemen Zolan barna pilota, 15 eta 11 hobesan da, atzean Leire Oskozek egindako beste tanto bat, horretara ala egindako bost baditu, eta bi alax eginda bat lutze arrotuta, eta bestea aurkaria lekuzkanpo utzita pilotak berak zoruan barren hartu duen bideagatik, abiaduragatik behar bada. Zabalean dejada Naro Agirrek, eta gero pilota jo du Leire Galeanok, baina makurtuta, jarrera oso txarrean, eta bigarren botea egin, eta gero okerrez baldi manaiz, 16 eta 11 oso urrundik jo du dejada, baina zuloa, bazen zuloa, edarki baliatu du, edarki aprobetxatu du bertara pilota bideratzeko. Bai, oso jokaldi ona, doi gainean, Leire bertan zen ez, oazekin arrisku hori bazeola, baina ongi indako jokaldia izan da, eramateko bai ezinezkoa zela. Errepikamenean ere zalantzak geratu zait, lehen botea jostean edo bigarrena jo orduko sartu ote duen eskuin eskua Leirek, baina hain izan da doia, ezen jasotzeko aukerarik ez baitu izan Leire Galeanok, 16 eta 11, Oskoz sakera etorri aurretik Arrietak esan dio Galean hori, benga Leire, gaur beste itxura bat ematen ari dira, eta eurentzat beste pilota bat zartu bat orain Leire Oskozek berak, lan handia egiten ari da pilota atzealdera bideratuta, 17 eta 11, eurentzat gaurko helburua, gaurko eta biharko helburuak partida onak jokatzea eta txapelketari amaiera ona ematea izango dira, eta presiori gabe aritu behar dutenez, lasaiago eta konfiantza handiagoarekin ezkerreskuan hartzen baldin badu behintzat Leire Galeanok jokatzeko aukera izango dute, eta gaur ondo ari da behintzat, lehen pilota bat jasoen zein da geratu denean beldurtu gara, ez ote zitzaion eskua are gehiago puskatuko, baina partidari behar bezala ari zaio eusten, eta hori ere beretzat garrantzitsua da. Bai, baina hori ez, azkenen
maila hontan eta arerioak jokatzen duenen zaila da bakarrik pilotak eramanda mineikia ez, hor bikotek eragin handiago egiteko edo joko hobe egiteko, eneritzen zatere garrantzitsu elitzeke tanto batzutan leire bere izatea dominatzen duna ez, eta ala balitz gero eneritzek aukera eukitza horra aurren bere jokaldikin tantoak iteko ez. Eta gaur bereziki arriskutsu dabiltza aurreko kuadroetan agian ez talan handi egiten ari Leire oskozatzean asko kargatzen aritzaio Leireri eta ala sei tanto bukatu izana bada horren erakusle garbia, baina aurrean ere deseroso hori da sentiarazten aurrelari aurkaria, Eneritzarri eta alegia, eta ez da lan erraza gaurraren kontraritzea, lan hona egiten ari baita. Azkenen arriskutsu dago esan du ez, ongi bukatzen, defentsa lan handi ere egiten dizo, hor zalantzak sortzeko gai da, baina bai beharko lukela atzetik pixka laguntza geixo, ez bakarrik defentsatik erasora pasatzeko, baizik eta tartekare beraiek aginduta, gero aukera eukitzeko horra aurren pilota bukatzeko ez. 17 eta 11 zutitu dira 4 pilotariak horriek eskatutako atxeden alditik, eta badator berriz ere Leire Oskoz Nafarra ezkerrean sartu du, Galeanok ongi eraman, eta gero kantxaren erdialderan Aro Agirrek atzera Eneritzarri eta luze are luzeago eta altuera handiagoarekin Aro Agirrek, eta gero ezkerrean sartu nahian frontis erdikoa Galeanok. Agirrek jaso, Eneritzarri eta jokaldi egin dezake, indar handian moztu, ezkerrez txostegin ostean Leire Oskozek jaso du, Leire Galeanok atzeraka etorri eta aire zeramandu Oskozek, eta gero bipareta txapapera joan zaio Eneritzarrietari, bebetik sartu da, eta alako posturan, alako jarreran sartu behar izatea ez da gozoena. Hor botea bera ere zertxo bait gainera ere etorriko zitzaion, behar bada errepikapenean ikusi dudanaren arabera, eta bipareta horrek gorago behar zuen, baina azpitik sartu behar izateak ez du postura aldaketan laguntzen, alako kolpeak, alako jokaldiak, zirte dozart bere egin behar baitira. Eta ongi jendun jokalditako bada ez, bipareta horra azpiazpitik eta ongi ateratzen zaio normale, baina hori ikuste eskun oengoan ez dula behar bezala sartu. Hori ere izan liteke pilotaliku honetan pilotariak darabilen edo erabilezakeen pilotaren arabera batzuk ere gainera edo gainxera etortzen direla ikusi dugu lehendabiziko partidan, bigarren honetan ez da agian lehendabiziko partidan gertatu dena bezainen nabarmen itxlatu, baina batzuetan pilotalekuaren beraren ezaugarriak direla eta hori ere gerta daiteke, eta orain lehendabizi zabalean zabaldu dute zuloa, Eneritz Leirek txokoan egindako dejadarekin behartu eta utzi baitu jokoan jarraitzeko aukerari gabe, eta gero Aro Agirrek zabalera jo du eta zabaletik zabalera luze jokatu du, altuera erdiko eman dio pilotari, baina oso urruntzen Leire eta ez zuen pilota hartara iristeko tarterik abiatuta ere. Zalaxe da ongindako jokaldien Aroan eskutik, hor zabaletik zabalentzeun, baina paralelo ederra botado eta hor tanto polite. Eta hemen etzi eta maika gaur ondo ari dira, Getarian ere ongi jardututen partidaren ez, txapelgetaren ligaxka fase honen lehen erdia behar bada gora beratxuago izan dute urdinek, Naroak berak aipatu zidan agoitzen ez kara behar bada txapelketarik onena egiten ari, baina azken 3 partidetan eman dute bestelako maila, Agoitzen Iturriaga Mendiburu bikotearen aurka galdu zuten, baina ere sentsazio txartxarrik ez zuten eman, bikote gisa ondo uztartzea lortu zuten, eta azken norgehiagoka bietan ere ongi ari dira, eta horrek aurrera begira konfiantza emango du final erdietan egoteko lanak eginda dituzelako kasik. Eta gero, ikusiko da ez, baina biharre aukera politia due konfiantza hori guenik areagotzeko ez, aurren daukean bikotea hortxe, lehen sailkatu hori eukiko duelako, eta final erditara begire aukera politie. Eta euren puntuak behar bada beste bikote bati eman diezaiok aukera aurrera sailkapenean aurrerago egiteko, aurrera gehiago egiteko, bigarren postutik lehendabizikora pasa baitaitezke bi arreurek irabazi eta Barroka Larrastia bikoteak galduzkero Ainoa Ruiz Infante eta Oiana Orbegozo bien tartera ederki jaitsi du Leire Oskozek, Eneritzek jaso, zabalera abiatu da Leire Galean onora bideratu behar zuen
sumatu diolako, gero Zabalera Agirrek sotamanoz sartu da Galeano, txokoan utzi du Oskozek, txokoan hanketara luze eta indartsu Arrietak ere, eta hor da bildurrean mugitu gabe zutitu da azkenerako ahal izan duenean, eta gero airez ez du eskuan pilota behar bezala sartzerik izan Eneritzeko, 21 eta 11, batetik bestera Eneritz mugitu dute, gero Leire Zabalera abiatu da, eta zenbait pilotatan sotamanoz sartuta eta bestela ere piloteoan zebiltzala lagundu dio Eneritzi, baina gero hor preso utzi dute lehendabiziz lurrean zenean, eta gero aire aztu behar bezala sartu eskuan. Bai, baina ikusten neke lan pixkat bazela ez, azkenen defentsa lan ikaragarri egin behar izan dutan tontan oso zaiek zien pilotak eraman ditue, bai batak, bai Leire Galeanok Lehor Zabalen eraman duna. Asko behartu do bikote urdine ongi erremetratzea, eta gero berak aukera izan duen hortan ikusteia pixkanekatu eta harrapatu dola bolea hortan ez. 21 eta 11 nekearen lanak ere izan zitezkeen, noski, eta Auspaldetik ere berari da gehien sufritzen. Sakeari erantzun dio Leire Galeanok, Zabalean dejada Leire Oskozek, Eneritzek jaso eta antxaren erdira jokaldia, Naro Agirrek berak ere bai, eta gero Galeanok gainera bota dio, eta airez ezin izan du ondo sartu. Pilotak hartu duen abiaduraren ondorioz Naro Agirrek, 12 eta 21. Leirek ongi irakurri du erdialdean izan ziteken zulo aurrez Oskoz eta Agirre behartu baitituz Eneritzek eta biek, eta azkenerako gainera bota dio Naroari abiadura handiarekin gainera, eta tantoa lortu dute 12 eta 21. Bai, horre tikitaka bizizin zebilkien pilota, gero Naroari aurreko tantoan Eneritze gertatu zaiona ez, ongi edo errex ikusi do bolea hori, baino gogorrekin ez dena eman behar hor damatxapazpira aldein dio. 12 eta 21, beste pilota bat ateratzera jo dute Jon Uria epailearen saskira Arrietak eta Galeanok, eta uste dut gainera zalantza egin dutenez eta pilotek zer nolako botea egiten zuten arakatzen ibili direnez, hau berria izango dutela. Hemendik aurrerako sake guztiak Eneritzi dagozkio, eta behar bada materialetan gutxien erabilien dagoen horren bila joko zuten, bote arroago ere egiten du pilota honek, eta behar bada aurrean Eneritzi jokaldiak egiteko aukera sorraraztea izango da, hori atera izanaren helburu nagusia. Bai, motel xeo da, botea arroxeoa, bestea bizixegoa ez, eta bueno, gorrin jokorako egokigoa. Orain txetorriko zaio lehen aukera, bebetik sartu da baina azkenerako moztu du. Altxa da baina berriz ere makurtu behar, Leire Galeano ganketara ireki eta Oskoz bere tokitik aterarazi. Zabalera bolea Arrietak, Oskozek bildu eta gero Galeanok. Pilota atze aldera bideratu du, bot txarra egin dio pilotak Naro Agirreri ezkerrean sartu du, eta Leire Galeanok bertatik ondo atera, beste pilotak adar luze bat, 2 eta 4 denetik. 4:30 bostera, 5:30 eraman Leire Galeanok, Oskoz sartu da airez pilota txokoan utzi guran, oraingoan Galeanok berak izango du aukera, labur jokatu du baina ezkerrean sartu da, eta gero aurrera etortzen hasia zenean sotamanoz sartzeko aukera aproposa izan zezakela iruditu zaio Naro Agirreri, azkar etorri da, baina horrek ezkerparetan bertan bot egiten utzi izan balio ere hartuko zuten, nahikoa gaiztakeria, eta azkenean airez ere ezin izan dio pilota horri erantzun behar izango zioken bezala erantzun. Bai, hor defentsa berriz Eneritz pilota zaietik erasora pasada ez, azpiazpitik erasora pasatzeko bidea indo, eta gero Leirek ongi bukatu dutant hori. Eta etzen bat ere erraza, halako gauzak erasorako jokaldiak egitera pasatzeko basake gaiztoa, gero gainera etorri zaiona, Oskozek bien tartera, gaizto doa, Galeanok ezin eraman azkenerako, 22 eta 13 amaitu da gaurko Lekeitioko bigarren partida, eta baita beraz jaialdia ere, honekin beste puntu bat pilatu dute Oskozek eta Agirrek, lan ona egin dute, eta biharko Beasainen jokatu beharko duten partidara begira ere konfiantza eman izango dio bikote urdinari gaur hemen Lekeition irabazteak. Hor txerizaraiera partidaren datuak eta
sailkapen berritura sartu nahian. Ez dakit postu zigoko diren laugarrenetik hirugarrenera. Ez hori, zinezko due puntu kopuru aldengatik. Puntu kopuruaren aldearengatik. Baina, bueno, sailkatuta ja bai, dudik gabe, inongo zalantzarik gabe finalerdioetan egongo die, laugarren postu hortan, eta guain, bueno, bihar beraiek ere eragin eukiko due, orden hori nola galdituko denez. Bai, bihar bi tanto egin beharko lituzkete. Ez gaur ja garaipena lortzekin nahikoa da. Lau tanto behar zituzten gaur lau ez eziko 22 egin dituzte. Eta beraz ez dute finalerdietan ez egoteko arriskurik, bikoteak zehaztuta daude, eta beraz gaur hemen genuen zalantza bakarra Maitek eta Natalek finalerdietan egoteko aukerarik izango ote zuten genuen zalantza usatu du. Bigarren partida honek 22 egin dituzte Oskozek eta Agirrek, finalerdietarako txartela ziurtatu dute horren bestez. Eta beraz, bihar haiek ere jokatzera lasaiago joateko aukera ere izango dute. Bai, hori da, bihar ikusiko da ez, bihar partidu politek lehen bi postu hoik egongo dielako jokoan, eta beti garrantzitsua da azken jardunaldi arte, bi horiek erakitzeke otea. Eta horrek emozioan ere lagunduko du, elkarrizketetara jo aurretik azkar errepasa ditzagun, partidak utzi dizkigun zenbakiak, Enaritzek lau tanto egin ditu, Moztuta eta Irez Bana eta Dejadaz beste bi, lau pilota galdu ditu, Leire Galeanok tanto sorta politat ere utzi digu, Bana, Dejadaz pilota Moztuta, Irekita eta baztertuta eta beste bi baita atzean ere, pilota bakarra galdu du eta hori ere aipagarria da bere jokoari dagokionez. Oso seguru da, baina gaur esku ere ez du honenean izan, aldere lan ederra egin du eta biharko konfiantzarekin ere joateko balio izango dio biharko partidara begira eta irabazi dutenei dagokienez. Leire Oskozek atzean pilota asko jarrita lan handia egin du atzeko kuadro horietan bereziki, 6 egin ditu atzean eta beste Bana, Dejadaz eta bien tartera, bukatzeko beste bi ere lortu ditu pilota bazertzearen poderioz eta ez du bat ere pilotari galdu eta Naro Agirrek berriz. Lau tanto egin ditu, Bana, Moztuta eta Dejadaz, beste biak zabalean lortu ditu eta 3 pilota galdu ditu. Eta gaurko puntuak lasaitasuna eta biharko konfiantza emango dio bikote urdinari. Bihar ere beste partida gogor bat izango baitute eta bihar beste batzuei egin diezaiekete mesedea. Hori da, guain ze kontatzen dizuen ez? Ez da euren lana hori izango, baina bihar euren garaipenak beste zenbait egoeraren arabera eta biharko emaitzen baitan Ainoari eta Oianari lidertza ere eman diezaieke. Estadistikak errepasatu ditugu eta gaurko lanak amaitu aurretik egin beharreko bi gauzak egitera joango gara, lehendabizi protagonistak elkarrizketatuko ditugu eta ondoren biharko kontuak errepasatuko ditugu berriz ere partidan zehar behin baino gehiagotan aipatuagatik. Bagoaz bertara, Oskoz eta Agirre prest ikusten baitut elgarrizketa setea. Hemen ditugu bi irabazleak, neskak, gaur ere partida ona jokatu duzue eta maila polita erakutsi duzue. Bai, bueno, egia esan hor hasiera bai gogorra izan da, baina gero bigarren erditik aurrera harik esango nuke ja partida pixka da utxita zehola eta orduan geure lasaio ibili gea. Da, bueno, orduan gehiago arriskatu dugu eta bai disfrutatu dugu. Ez da pilotaleku erraza jokatzeko, baina hasieratik neurria hartu diozue. Bai, bueno, egia esan hor lurrakin da koloriakin pixkat neuentzat despiste egiten nintzen, baina bai, esan dezuna. Nik uste hasieratik partidan ondoa sartu gehala, da gero hola esan duela. Eta atzean ez ezik aurrean ere jokaldi batzuk amaitu dituzu? Bai, bueno, leheno esagetena, ez da, azkenian, bueno, gaur Leire eskuko minak entzun hor bigarren erditik aurre asko sufritu du, eta pixkat aukerako pelotak gehiago izan ditu, bai Leire eta bai nik, da horra jokua egiteko aprotxatu eta, bueno. Eta biharkoaren zain egon beharrik gabe, honek postua ziurtatu duzuentzat finalerdietan, lau tanto egin behar zen dituzten, gaur lau ez ezik 22 ere egin dituzue, eta seguru zarete finalerdi horietan.
Bai, egia esan guztua, final erta iritsi izanatik, da bueno, oen bihar Beasaineko partida hori gatzeko eta gero semifinalak. Eta Leire gaur atzean, beste partide batzuetan baino lan handiago egin duzu, 6 tanto bukatu dituzu atzean, Leireren ezkerreskua ez dagoela ondo bazen egiten, eta bigarren erdian Aroak esan digu gehiago nabaritu diozuela behar bada erren edo oker hori, eta handik ere min egin diozu. Bai, iarteko ongi mugitu du pelota, eta pues bai, atrazaigu gaur. Eta Eneritz badakigu ez dela aurrelari erosoa, jokaldi asko egiten baititu, batzuetan horri bili zaitu, deseroso eta defentsa lana egitera behartu zaitu, baina zeuk ere lan ona egin duzu eta defentsa lanean ibili behar izan duzunetan ere ongi moldatu zara. Bai, Eneritz oso ongi mugitu nau, bueno, nik ere sartu dizkio tanto batzuk, berak ere, baina hola. Eta bihar lasai jokatzera joango zarete Beasainera, ez duzu ezer egin beharrik, eta behar bada, bihar zuen garaipenak beste bikote bat egingo dio mesede. Ainoari eta Oianari agian lagunduko diozue. Bai, han egongo gara. Han egongo gara eta lasaiago jokatzen ikusiko zaituztegu, ez baituzu ezer egin beharrik, presiorik gabe ere joateko aukera izango duzu beraz. Hoi da, borrokatuko dugu, eta bai, han egongo gara Beasairen. Ederki baneskak, eskerrik asko eta bihar arte. Esker mile. Hau esek Leireren eta Narroaren izaketa badatoz Neritz eta Leire ere. Neskak partida hasiera izan da behar bada gogorrena eta gero joan egin zaizkizue bigarren erditik aurrera. Bai, partidua gogorra izan da hasieratik, ondo sartu dira bestiak baitxa. Nire, bueno, gaur uste dute ez dula ez da partido txarrain, tanto politxak egon dira. Nik fallo batzuk behin ditut, baina, bueno, bestela aurrian Eneritz ondo ibili da, eta, bueno, naizte esera hasi, bueno, beto txuak. Gaur baina partida ona jokatu duzue eta bikote gisa ere ondo funtzionatu duzue. Bai, ja partido batzuk jokatu ditu batea, eta gehiago esautzen gara, eta nik uste dute hori benotau dala pixkat. Eneritz, zeu aurrean ibili zara jokaldi asko egiten, hori duzu, egin hori duzun jokabidea, jokamolde horixe duzu eta gaur ere askotan Leire oskoz desero sentiarazi duzu. Ba, ez aixeun hau, gero utza ondutxek egin ditxiat, eskuren eusken tantuek arlutxeak, baina bai, bueno, guztu belina, behasen merito zukin iradezi dabe, eta ez izan, hau txalo jo, eta segin ber. Eta Leire behar bada aipatu diguten Aroak eta Leirek bigarren erdian ikusi dutela zure ezkerreskuak zartxo bait behera egin duela, eta gehiago erasango zizuten. Bai, bueno, egiz esan eskuko binakin da konfiantza hundik ez neukan, baina, bueno, partido hasieran ikusi dut nahiko ondo no jarrela eskutik, eta egiz esan bukaeran bestot mina hundik notau, hasi que behintzet biharko partidurako lasai xau. Hori da, bihar zuek aurrerako aukerarik ez duzue, baina bihar liderrak aurkari, liderrak gaiendu eta liderrei irabazi eta bukatzea ederra izateke zuentzat. Oiana eta liderrak ez bigarren direnak gaizki ibili naiz, baina bikote gogorra eta haiei irabazita ere alde eginda joatea txapelketatik polita izateke. Bai, gogorra izango biharko partidua baitxa, baina, bueno, txapelketi ondo bukatzen duen da hori, aldik eta ondo jokatzen duen. Esku hori ez diote mesede handirik egin Oinoaren sakek. Ez, hori ez. Ikusi bihar eskua zela ukaten da zela juten den. Ea bada zarrenolako partida ateratzen den, eskerrik asko neskak eta bihar arte. Hau esek Leireren eta Eneritzen izak eta baini gaizki bili naiz, bihar bestelakoak izango baitira partidak. Amaitu da gaurko jaialdia gera eta bihar beste eginkizun batek eramango gaitu Beasainera. Txapelketa nola bukatuko den, txapelketaren ligaskan sailkapenak ze postu hartuko duen jakitea besterik ez da falta. Emozio eskatu ditu pilotazaleak eta txapelketa honetan ere izango du. Azken jardunaldira arte ez errez jakitea pozgarria da eta pilotari ere eta pilotazalearen interesetarako mesedegarria ere bai. Bai, alaxe da ez, biharkoak bere garrantzi eukiko dut dudik gabe, sailkapen hortan lehenengo eta bigarren postun zein gelditzen dien erabakiko delako, horixe ongo da bihar Beasainen jokoan eta partidu politik ikusteko aukera daukeun. Bihar lenda bizi Ainoa Ruiz de Infantek eta Oiana Orbegozok jokatuko dute Eneritz Arrietaren eta Leire Galeanoren aurka eta gero
Leire Oskozek eta Naro Agirrek, Maili Barrokal eta Amaia Arrastia izango dituzte aurkari, behar bada finalerdietara begira Naroak eta Leirek eta Mailik eta Amaiak jokatuko duten partida ere referentziazkoa izan daiteke, laugarrenetik hirugarrenera pasatzerik ez dute izango Leirek eta Naroak, eta beraz lehendabizikoen aurka jokatuko dute derrigor, eta behar bada haien kontra ere jokatu beharko dute datorren astean. Bai, biharko partidueten antzate apuntek hartzeko partidu izanen da ez, adi-adi seitu beharko, finalerdik ate joka dauzkeulako, eta ikusiko da bihar zer gertatzen den. Eta bestetik berriz, Eneritzek eta Leirek irabazi eta Mailik eta Amaiak galduta, alegia Leirek eta Naroak irabazita, lidertza aldaketa izango genuke, marka litzateke, aste guztietan horri bili dira, hasi arte lehendabizikoan ez zuek izan baitzineten bigarren astean sartu baitziren leian Maili eta Amaia lidertzan, eta azkenean bigarren postura abiltzea. Bai, baino gerta leike ez, azkenen partidu bakoitze mundu bada, berritik hasten da partidue, 22 jokatu beharra dau, eta dena zabal-zabalik. Eta bihar ere, ea nola erantzuten dion gorputzak bikote horri, hirugarren partida izango baitu jarraian asteburu berean, eta hori ere ez da lan erraza, aurreko asteetan gainerako bikoteak ere pasazarete, goera beretik, asteburu berean 2 partida jokatu behar izan dituzte gehienez ere Mailik eta Amaiak, eta jada lanak amaitzera joango dira Beasainera, baina lanez zamatuxe ere izango dira behar bada. Baina, harituko du ez, 3 partida jokatzea beti, zailtasun hori erantxie dauke ez, eta, ikusiko du ez, ongi prestatutako bikotea da, eta, bihar gertatzen dena gertatu, ea finalerdi politiak ikusteko aukera daun. Eta jaialdi ederra ikusteko aukera dago, pilotazaleak bertara animatu beharko ditugu. Bai, bukaera arte hoxe, emozioa nagusi, 2 partidu hon, eta Beasainare jendea hurbiltzen zaiun. Sailkapena zehaztuko da beraz bihar Beasainen, eta zuek jaialdiaz gozatu nahiko bazenute badakizue bertara jotzea duzuela, edo bestela, bide honetatik, Ados Pilotaren YouTubeko kanaletik zuzenean ikusteko aukera ere, zabalik izango dela, 11:30 hasiko da biharko jaialdia Beasaingo Antzizar kiroldegiko pilotalekuan, eta gu ordu inguru horretan hasita, han izango gara, bertan gertatzen dena zuei kontatzeko prest. Besterik ez gaurkoz Lekeitiotik, orain hemen goizean ibili diren ume kartu dute pilotalekua jolaserako, eta guk ere honetan txutziko dugu gaurko emanaldia. Bihar izango dugu berriz beraz, Beasaindik elkarren berri. Bihar arte, arratsalde on Lekeitiotik. Bihar arte.